Ikusentzuleok arratsaldeon deizuela Tolosako Beotibarren gaituzue, normalean hemen profesionalen jaialdia eskaintzen zaizue, baina gaurkoan afizionatu mailako partidak eskainiko dizkizuegu eta oso goi mailakoak gainera, besteak beste, Ogiberri torneoaren Miguel Soroaren oroimenezko txapelketako finalak izango baititugu, Gabon betean gaude, Tolosako kaleak bete ditugu eta armailak ere halaxe izango ditugu. Gaur aditu moduan, pilotari ohia, oraindik ere pilota munduan badabilena, Asier Arteaga, arratsaldeon. Iepa, arratsaldeon. Bueno, esan dut, goi mailako finalak izango ditugula, pentsatzen dut zuk ere bere garaian jokatuko zenuela, txapelketa hau, afizionatu mailan, estatus handiko txapelketa bat dago, ez da, Asier? Bai, zalantzari gabe, ez? Nik uste Memorial Soroak nik lehenengo 3 edizioetan parte hartu nuen eta garai hartan nik uste inbertsio handi bat intzala txapelketa hau aurreratzeko, nik gatzen Euskal Herri guztitik entortziziala pelotari jokatzea, sona handiko txapelketa bat zen eta ala izaten jarraitzen du, eta nik uste gaur bai goi mailako finala gaur aurretikan. 11. ekitaldia izango du gaurkoak, abiatu zuten, gero pandemiarekin bazter guztietan bezala etenaldi bat izan zen, baina indartsu bueltatu zen txapelketa, eta gaur hemen gaituzu aipatu dut, Asier, Tolosako Beotibarrek beti funtzionatzen duela, hemen herriaren erdian daukago frontoia, eta zuretzat ere berezia da, pelotaleku hau. Bai, oso berezia, nik hemen txeinun debuta, eta egia esan beti da plazer bat, ez? Beotibarra etortzea, oroitzapen asko, entrenamentu ordu asko, frontoi bikaina iruditzen dela, baina gaur bai, esan bezala giro bikaina dakau frontoien, eta eba protagonisteke bai, maila hontako merezi duten ikuskizuna ikuste duten etorri denak. Gabonetan profesionalen jaialdiak eta hemen ditugu, egunero, bi jaialdi, bikote bakoitza bizpahiru egunetik behin jokatzen ari da, baina begira armailak, Asier, afizionatu mailak oraindik ere zer nolako ekarria daukan eta jendea gogotsu dago. Bai, eta hori da garrantzitsuna, ez? Goi mailako izar horiek ikustea denu izagu gustoko etxetikan, baina horiek ikusi izateko eta hortara ailegatzeko lana hemen dago, eta esan dezuna, jendea animatu da, asko gerturatu da, giro eharra dago, eta orain denok gozatzeko gogoz, eta ea ikuskizun handi bat ikusten dugu. Horretara etorri gara bai, gozatzera, disfrutatzera, gu eseri egingo gara, Asier, kadeteak laister hasiko direlako, egingo dizuegu eserita gauden bitartean. Gaurko finalen aurkezpena, eta espero dut, finalak denon gozagarri izatea. Armailak lepo beteta, zer nolako poza ematen duen frontoia horrela ikustea, eta Asier, oraindik ere falta da, 2 minutu falta dira hasteko, gaur-gaurkoz, zertan ari zera zu? Esan dut, pilota munduari lotuta jarraitzen dezula, beste kirol batzui ere ateak zabaldu zenizkien, zertan ari zera, Asier? Eta coach pertsonal eta montore deportu bezala dabil. Zegetan dago etxik? Bai, arazo teknikoren batzuk baditugu, Asierren mikroarekin. Bien bitartean esan dut, kadeten finala izango dugula, baina ez, naiz eta kadeteak badiren tartean, bat edo beste, juvenilen artekoa izango da. Gorriz jantzita Julen Etxaniz Azkoititik eta Hugo Figueroa, Lazkaoko Lapke elkartetik, eta Goizuetatik berriz, Galeri Irurtzungo klubaren izenean, izango ditugu Salaberria anaiak. Goi mailako finala, mungo zalantzari gabe. Bai. Eta 18 izango dugu, lehenengo partidu, Lauterritan egongo zaio hasiera jaialdiari, batzuetan gertatzen da, gauzak luzetxo joatea eta antolakuntza gala erabakita. 18 izango dugu, gaurko jaialdia. Asier, mikroaren arazoa konpondu ditugun. Bai, nik uste bai ez da. Bai. Hala, ematen du, kontatzen ari zinen, zertan ari zinen. Bai,
Esan dizuena gaur egun coach pertsonal eta kirol mentore bezala nabil, azkenean entrenamendu mentala esango du, ez? Kirolarientzat, gero eta garrantzia handiago hartzen ari den arloa, nik nire profesional garaian oso arrotz ikusten nuena, baina emaitzak hor daude, gero eta kirolari gehiago dira entrenamendu fisikoa eta nutrizioz gain entrenamendu mentala ere lantzen dutenak eta hortan gero belarri. Eta nola, lantzen da entrenamendu mental bat? Bueno, azkenean da eguneroko lantxo bat, azkenean gorputza zaintzen dugun bezala, ez? Egunero entrenatze horrek ematen dizu, motivazioa, gogoa gehiago entrenatzen jarraitzeko, hobeto sentitzen zara, eta arlo mentala berdina da, eguneroko lanketa txiki horiek ematen dizute, hobeto pentsatzera, hobeto pentsamendu horiek hobeto sentitzera, motivazio gehiago edukitzera, beldur gutxiago edukitzera, eta horrek gero, ikusten da, konpetitzeko garaian, suelto jokatzeak eta gehiago disfrutatzeak errendimendua igotzen dela. Pentsamendu positiboek konfiantzari eragiten diote. Bai, eta batez ere pentsamendu negatibo horiek kentzea, ez? Askotan zenbat pelotari ez ezagutu ditugu, eta nire pasen nahi zortikan, biak egin, eta ez dit balio, eta ze txarra nauken, eta hau faio enditera bain bai, eta hori denak iten dizuna da azkenen konfiantza hori mermatu, gero eta txikiago egin kantxan, eta errendimendua jetxi, eta aldiz, jakitea pentsamendu hori buelta ematen, eta zure buruari konfiantza hori oparitzek, ematen duena da beste pelotari bat ikusten kantxan. Ederki hasier, gero eta garrantzia gehiago bai, pentsamendu positiboak behar ditugu eta horretara zer egokia hori trikitisa eta panderoa baino, alaitasuna. Zalantzari gabe. Hortxe, eta musika. Eta panderoaz laundurik, bersolari bat ere bai, tartean horrek lantxon bat egingo du noski. Gorriz jantzita Etxaniz eta Figueroa, urdinez Salaberria nahiak. Kale jiraz laundurik, aurkezpen ekitaldiari ekiteko prest eta gu isigu egingo gara, zuek egoki ikuseten entzun dezazuen aurkezpena.
Maria batetik, Mikel Aranbarri eta Asier Balerri bestetik, eta bukatzeko elite mailako finala izango dugu, Einaut Lizeak eta Aingeru Bernaola batetik, Beñat Apotetxea eta Araz Irakustabarrena bestetik. Aipatu behar dago maila honetan, Beñat Garmendiaren utxunea daukagula, min hartuta, atzen batean min hartuta uko egin behar izan dio finalari, Beñat Garmendiak, eta bere ardez. Bernaola etorri da, baina elite mailako finalerako oraindik asko faltatzaigu, heldu ezaiogun juvenilen artekoari. Asier, ez dakit ezagutzen dituzun pilotariak edo ez, gazteak dira, laurak ere oso gazteak, Salaberri anaiak batetik, Etxaniz eta Figueroa, bestetik, hemen ondo hastea garrantzitsua izango da, batez ere maila hauetan urduritasunak eragiten duela. Bai, oso garrantzitsua ez. Nik final aurrekoak ikusi nituen, Etxaniz eta Figueroarena, egia esan Figueroak eman zuen maila asko gustatu zidan, eta bueno, partida eta final idik ikusten dut, eta ea zer maila ematen diguten aukeretariak. Ederki, Etxanizek eman dio hasiera sakeari eramatekoa zen, baina bat eta hutsik horri. Bai, errez eramateko pelota zuen, ezkerrez jarri da, ezker hor majotakoa, bueno, askotan aurkatzen da ez, ezkerrez jartzea, movimentuak ondo egintu, baina ez du eskon ongi sartu. Bueno, seinale hona da, pelota hortan ezkerrez jartzea askotan ez galtzera ere ateatzen dira pelotariak, baina niri beti gustatzen zait ezker hor majotzen duenean, baizu eta bai ni esan diteke pelotari klasikoa dira, ezkerra maite zenuen, eskubia baino gehiago, askotan, eta seinale hona izaten da. Ni gainera infantilak kartela askotan atzetik jokatzen nuen eta beti erakutsi izan digute ezker hor majotakoan ezkerrez. Anaiak lagundu dio bigarren sakean eta golea zeraman lautik Figueroa, ez da ongi jarri pelotarekana. Ongi Salaberria. Laurek jada jo dute pelotaka da bana eta bueno, tarteien sartzeko tanto on bat jokatzea ere garrantzitsua izaten da. Bai, ez izarritzen hastea, pelota lehenengo tanto hauek pelotatuak izatea, gorputza esan dugun bezala, ongi sartzeko eta buruz ere bai, bueno, partiduan sartuta azteko dauda. Eta hau behintzat jokatzeko pelota Asier, askotan kadete mailan pelota biziagoak ikusi hori dira, elite mailan baino gertatzen da karga gutxa dutela pelota horiek eta hasieran aparteko brilloa izaten dute, baina pelota hau behintzat jokatzeko eta hobe horrela. Bai, eta nik uste oso garrantzitsua dela, ez? Nik uste adin hauetan garrantzitsuena dela pelotariek ikastea jokatzen, horretarako pelotazo asko jo behar dituzte eta pelotazo asko jo ahal izateko, askotan pelota baxuagokin aritzea hobe da. Hori gainera adin hauetan askotan gertatzen da, bueno, batzuk azkarrago desarrollatzen dute eta bueno, indarragatik irabazten dute, baina gero elite maila iristen direnean, indarrak parekatzen direnean, erreztasun hori denak ordaintzen dira. Dudarik ez dago eta behira, pelota beraren jarraitza erabaki dute Salaberrian ere, eta hasi besterik ez da egin partidu, baina nabarmen bizkarra erakusten Salaberriatarrak, Figueroa ongi defentsan, zurtikarrik ezkerrezko ditu koltxorea jotzeko gaitasuna behar da, baina momentuz behintzat ikusi duguna da, agintzen ari direla urdinek. Ea sakeari zer nolako etekin ateratzen dion aurrelariak. Gorputzei begiratuta, Asier eta zuk fisiko eta entrenatzaia nobazaren ikusten da urdinen gorputzak orain gutxiago eginda daudela, ezta? Bai, Etxanitzerena esango nuke gutxien egina dagoena, baina normalena hori da, bera delako laukotean gazteena. Eta horrela denetan eginena, bentsat ugoren esango nuke ez. Badakit gainera lantzen duela, arlo fisikoa ere lantzen duela, baina izan daiteke oraindik ere asko dutela aurretik hobetzeko fisikoki. Zorionez. Adin honetan zenbateraino izaten da garrantzitsua fisikoa lantzea, batzuk baietz esaten dute, beste batzuk gorputzari ez zaiola mugari jarri behar, ez da erresa oreka bat bilatzen, ezta? Bai, bueno, nik uste hori oso pertsonala dela, ez? Batzuei behar handiago ikusten zaie fisikoa lantzeko, indarra lantzen hasteko, beste batzuei enkanbio ikusten zaie frontoien ordu gehiago sartu behar dituzela. Nik uste adin hauetan garrantzitsuena frontoien dela, frontoien orduak sartzea, eta gero gimnasioko lana edo entrenamendu fisikoa gehigarri moduran, baina ez basea bezala frontoiko lana iruditzen dut, garrantzitsuena. Bai adin hauetan eta baita gerora ere. Goizuetan badute aukera, frontoi ordua sartzeko, 3 frontoi baitituzte bertan eta antzematen da bai. Bi anaia gainera elkar oso ongi ulertzen dutela esan digute.
Hortxe, ezkerrak ikusten hasteko aukera Figueroa. Atzera, Ona da pelotaka da. ezker hormara gainera. Baina, konfiantza, badu Salaberria gatzo honetatik, bi besoak behintzat libre-libreak. Utzi pasatzen, motxeratu zaio. Ongi alere Salaberria, ezkerrez. Figueroa, baztertu egin zaio eta tantoa. Gaiztotu egin zaio pelota, bosgarren kuadro parean ezker horman, eta ezin izan du eraman Figueroak, tira, azken hiru tantoak urdin. Eta ze giro dagoen, Asier gusto ematen du armaietara begiratzeak, lehenengo soleroan ez ezik, bigarrenean eta hirugarrenean ere jende asko, jende mordoa, eta makina bat, jaialdi profesional, egongo da jende gutxi horrekin. Bai, makina aldiz jokatu dugu, honen erdiarekin. Bai. Giro sanoa. Oso sanoa. Temperatura ere ederra jarri digute, eta hori dena nire uste jendeak ere eskertzen dela. Gabon garaian gaude, urtarrilak lau ditu, data ezin egokiagoak frontoia etortzeko, eta zer eskintzen duten pilotariak, aukerakoa Salaberriak. Moztu, ongi Etxaniz, momentuz Etxaniz apur bat jokoz kanpo ikusi dugu, ez du behintzat bere toaiak eskintzeko aukerarik izan. Bai. Badakigu, atzo ikuskago banakako irabazia duela Etxanizek eta konfiantzaz gainezka iritsi da gaur, baina momentuz behintzat bere jokoa egiteko aukerarik ez diote ematen aurkariak. Bai, orain arte lehenengo lau tanto hauetan esan diteke protagonismo guztia bi atzelariak izan dutela. Ezakit pilotakatan zenbatu azten, baina aurrelariak oraingoz begira, eta Etxanizen kasuan aipatu duzu, atzo finala jokatu da, eta segurazki oraindik ere, notatuko du hori, ez? Eta ea pixkanaka bera ere sartzen joaten nuen. Hor, dinamika aldatu nahian Etxaniz, baina ongi, Salaberria oso ongi ere. Luzatu atzera pilota, ongi Figueroa. Hortutzari giro emanez, Bai, oso suelto jogatzen du Salaberria. Bien tartera, hor da Salaberria, ongi ezkerrez. Hor gainera goizuetatik jende mordoa etorri zaigu. Hemen ditugu bi nahi hauek eta azkeneko partian ere Beñat Atezetxearen parte hartzearekin. Hiru goizuetar, gaurko jaialdian goizueta beti izan da. Herri pilota zalea, urte prestexioagoak izan ditu, loraldi aparta bai. Zola nahiak eta Jon Atezetxea eta bat eta beste, edo urte lehorxeagoak izan ditu, baina aspaldian pilotari mordoa ematen ari da, afizionatu maila mentzat, Salaberria dago, eta halako herri txiki baterako, nabaritzen da herri euskalduna herri txiki eta pilota oso sustatua dagoela. Ba, eta asko bizi dute, pelota asko bizi duten herria, ez? Goizuta, Leitza, eta benetan bertara joaten zarenean ikusten da, ez? Ni bintzat pelotari garaia nintzen eta joaten nintzen bintzat zenbat jendek ezagutzen zaituen, zenbat jarraitzen den pelota horrelako herri txikietan, eta nik uste gaur egun pelotak dakuen osasuna edo bizi duen momentua heina handi batean dela, herri txikietan oraindik ere indar handia delako. Atxeden askatu dute, partida hasi besterik ez da egin, baina gorriek dagoeneko lehenengo atxeden askatu dute, atxeden taktikoa noski eta ze irudi politia, atxeden setean ere, kantxan norgehiago gabalima daukagu, zer esanerik ez, aukietan, Julian Salaberria eta Patxi Ruiz, Julian Salaberria noski, iztan da, Salaberria eta Renaita, eta Patxi Ruiz berriz, Figueroaren osaba ez da, Asier? Bai, eta esan duzuna, biak ala biak horrelako makina momentu pasatakoak, afezionatutik hasita, Salaberria zekit profesional izan zen, bai, Salaberria ere bai. Lehenengo mailan aritu da. Begira zena. Eta noski Patxi ere bai. Eta seguru ematen dizketen aholkuak, biak ala biak zuzenak izango direla. Julian Salaberria eta Patxi Ruiz, bai, haze bi aurpegi, hemen Beotibarren eta gehiago ere badira, Sakean, azpi-azpitik, olea zerantzun Etxanizek aukerakoa, baina pasatzen utzi, ez da ondo jarri, atzera, ze pilotako da. Ikaina. Iaz azpian egin du punta, amarrera pilota, eta kontuen auki behar da, hauek ez direla profesionale pelotak, Ez, ongi eskatu da. Bai, oso ongi eskatu eta oso ongi gozatua, atzera, ongi Figueroa. Era Salaberriak, bila doa Etxaniz, ez da ongi jarri. Ederra. Propio egin aldo, bai, Nik uste ez. Goleaz jotzeko asmoa zuen, hasiera batean, gero Sotamano sartu eta ze jokaldi txokoti zabalera, Bai, lehenero ere Sotamanoz mozteko alegin bat egin dut, harritu egin, gutxitan ikusten delako Sotamanoz mozketa bat, eta orain
egin duen jokaldia ere, oinez bengoetxea sinatzeko modukoa. Duari gabe. Horreko ziko dugu, zortziterritik nola eraman duen, eta bai. Intentzio guztiz. Ze tanto egin duen, meritu handikoa, Meritu handiko tantoa izan da, etxan izena, eta behar zuten, begira, atxedenak mesede egin di, eta patxi urdi zen aholko ere, bai. Bai, Figueroak hemen atzetik lehenik eta pelotaka zaila eraman, gero ongi eskatu, ongi atzeratu eta aurrariak bukatu. Aholkoak ematea erreza da, zaila egitea da, baina orain gortan... Kanpotik dena erreza, da. Hori da. Horriek bi urdinek lau, eta tira. Partido politia eskaintzen ari dira, orain arte Asierre esan du moduan bi atzelariak protagonista, baina aurrelariak ere hasi dira, pixana jokoan sartzen eta erremateak eskaintzen, eta... Ezker Ormarekin sakea egiten du Etxanizeke, eta ara, bigarren hitza era antzekoan esango dugu, orain pixkat alboti jodio, baina dio pari hor, Salaberriak. Bai, eta nik uste zentzurik handiena Etxanizek sake honekin, aurrelariren ez hartzea nahi duela, baina hortaz gain mina egiten ari da. Lehen esan dizut, pilotari klasikoagoak izan garela gu edo ni behintzat bai, Asier zu baino zarragoan ez ni, eta hori burutik ere ez zitzen pasatzen bere garaian sakea aire zartzea edo, burutik pasa bai, baina etzen hain ohikoa eta atzelariak ohituago zeuden errestatzen gaur egun baino. Bai, zalantzari gabe. Askotan, aharra jodo izan dugu atzelari. Gaur egun, emateu gaina obligazio horrelariak, gaula sartzeko. Eta askotan, bai entratzen da bai partidutan, aire sartu ez duzu, keja, atzelariak keja, sartu barkoko hau. Pentsa ze puntutaraino iritsi garen, pilotariak eurak ere erosoago sentitzen dira profesionaletan buruz buru jokatzen, lauterdian baino, lauterdian botez errestatu behar dira. Alaxe da. Goiko txapara alde egin dio pilota horrek eta berdinketa, markagailuan. Partia hona egiten ari dela bi atzelaria baina Salaberriak da 3 galdutako baditu atzelariak. Eta hauek badakigu, gareski ateratzen dira bukaeran, gainera kontuan hartu behar da 18 izango dela juvenilen arteko partidua. Etxaniz. Honek ere aita pilotaria izana, afizionatuetan, maila handikoa, ez dakit profesionaletara iritsi zen, agian bai, Eta goizuetatik herripilotazalea dela esan badugu, zer esanik ez, Azkoitia ere pilotarien sehaska baita. Oi. Ongi Salaberria. Figuero. Atzera. Eta baztertu. Tanto. Bai, baina gora ies egin dio Salaberriari eta ongi Figueroa, ez da ustera joaten, baina oso segurua, sendotasun handikoa eta pilota asko baztertzen duena. Bai, hasieran apur baten utxe egin du gora joan zaio bat, beste bat bera ere bai, baina orokorren esango nuke, bera hartzen ari dela, bikoteko karga hasiera honetan eta ongi nintzuten. Ez dugu aipatu, baina Salaberria nahiek final aurdenetan eman zioten hasiera txapelketari, hain zuzen ere kanporaketa, final aurdenetako kanporaketan, Landa eta Etxeberria garaitu zituzten eta final herrietan berriz Aldaz eta Elola. Eta beste alde, Etxanizek eta Figueroak final herrietan ekin zioten txapelketari eta Arregi eta Castro menderatu zituzten finalerako pausoa emateko aukerakoa Etxanizek atzera. Xabaletik ongi bildu Salaberriak. Etxaniz bera sartu da. Eskatu dio Figueroak atzeraga pausoak eman ditu, baina alperrik. Bai, hori atzeraren pelota zen, ongi eskatu dio gainera. Eta, aurrela izan garenako badakigu askotan, hor barruan zaudenean zenbat kostatzen den apartatzea eta atzerari guztea. Baina bai, kasu honetan Ugoren zen pilotaka hori. Gainera esan dugu, kostatzen ari zaiola dinamika sartzea eta ez duela nahi aina pilotakarik izan eta aukera erdia ikusitakoan sartu egin nahi. Ulertzen dugu, bere. Horrengoan bai pilota aldatu dute, Salaberriatarrek, Arroio epailaren gana jodute saskira zuzenean eta zer nolako jarrera duen horrengo pilota honek. Eta bi epaileak ere makina bat partidu ikusitakoak, Eta oso profesionala, biak alabia. Batez ere txoperena. Honentzat ez da erretiro adinik epaile moduan. Tolosara asko etortzen da gainera, semea hemen bizi du.
Eta zortearekin tanto oraingoan, Salaberriak, hau zortearekin Zortez, bai. Ez du ezkerrairerekin ongi asmatu, aukerako utzi dio, Etxenizek ongi bildu du. Erasora igaro da eta defentsa lanean ari zela, Zortez tanto. Berdin balio dute tanto hauek, eta bai, altxatzera joan da, baina ez du ongi joan, angulo harrapatu du pilota horrek, Xabalera egin dio, eta tanto, berriz ere aurretik urdinak. Salaberria sakera, korriga bizian. Lauan pumpa egin eta honek ere ezker hormarekin, Figueroa hau eskuinez jarri da. Eraman bai, baina oso gora alde egin dio pilotak. Lehen esan dugu ezkerrez jartzea hobe izaten dela pilota horietan, hau eskuinez jarri da eta honek ere pilota galdu du. Ezkerrez jarri, eskuinez jarri, Asier eraginkorra izatea da kontua. Bai, pelota ez galtzea bentsat, ez? Beti zute duguna askotan atzelariak eta gaur egun ia aurrari denek sartzen dira airez, eta aireak kendu nahi horretan askotan ikusten ari gara, ez? Gora pelotak eta bar, aurrena gurizatzen zuguna, sartzak barruan, gero berak oraindik eta bukatu gara diketa. Imagina bat pelotari gautzi dituzte eskemak, ez? Cecilio zaudu eruen bere eta zu Anderri Mazberarekin asko jonkatutakoa zara, ura ere eskuinez askotan jarri da, zer horna jarritakoan kontua da ez galtzea. Hori da, bai. Anderri Mazek adibidez oso ongo egiten zuena eta dena da, ez baduzu poderrerik hemen atzetikan aireak entzeko, ezker paretako, aurrena ezker paretako, gefrontixe, eta horrela aireko aukera horik du, eta gainera, askoz ere seguruagoa da ez galtzea. Zortearekin egindako beste tantoa, eta Asier hori ere behar da finaletan, bilatu egiten da suertea, eta airez sartu da, eta hutsarekin tanto, 3 tantoko aldea, zuloa irekitzen, urdinak. Hori da, Salaberria berere gutxi ari zen jokoan sartzen, berere alegintzen ari da, 2 aldi sartu da ezker aire, eta 2etan Zortez baldin bada ere, bere alde. Ez da iritsiko hau. Ez da iritsi ez, oraingoan ez du ezker horma baliatu, sake aldatzen ari dela esango nukenik batzutan ezker hormara egin, bestetan zuzen, eta Etxaniz apur bat jokoz kanpo eta hotz ikusten ari gera, Bai, ezin sartu partiduan, tanto bikain bat egin du, baina hortik aratago burumakor eta hotz, bai. Horatu behar dugu gaztena ere, bera dela Asier, kadete mailako pelotaria dugu oraindik, kategoria bat gorago jokatzen ari da, eta oso nabarmena da hori, Bai, eta adina hauetan gehiago, Partidako zulorik handiena lautantoko aldea lan erdietan, 9 eginak baitituzte urdinek eta gogoratu ezagun 18 dela finala. Pilota ez doa, ongi atera Salaberriak, aukerako Etxanizek, ordua, bien tartera. Ongi, aire bila joan, goiti bera, ez du bera bat gurutzatu, ez da Salaberriak bildu ere, eraman. Eskatu atzelariak, ongi eskatutako pilota, atzera, xuxen. Zortzitik ezkerrez, ongi Figueroa. Bostetik. Gorputz eta harima jokatzen dute bi anaiek, Asierra hau ez dute indarrik gerora gauzten. Ez. Ze salto eta ze jauzi. Bai. Atzera, ongi Figueroa. Ez deritxiko. Eta ez zinen eman, Salaberriak, zazpitik atzera oinak izan dituen uneetan sufritzen. Bai, nik uste atzean mentzat alde txoa ikusten ari garena horixe dela, zazpitik atzera kolpatu duten eta mentzat Hugo nik usia gorputzera eginago duela eta errezago, ailegatzen dela, errezago kentzin dela horrearieri, Salaberriak arazo gehiago ditu. Baina kasu honetan ikuste ezkerrez jartzeko jotzeko pilota zuela hori. Beste opari bat, Salaberriak partidan galdu duen 4. pilota. Ea, sakeari etekin ateratzen dioten gorriek eta behar dute. Oraingoan zuzen ez da aire sartu, eta ze izaten den, pelotari zailena eraman. Horixe eraman. Atzera. Ongi Salaberria. Piero. Atzera. Eta Figueroak asko behartzen da aurkaria ezkerrez jokatzera, oraingoan ez du gutzatu paretera, baina oso pilotaria dela esango behitu. Bai, ikusteko eta postura aldetik esan diteke Salaberria dotoreagoa dela, askeago jokatzen du pilota. Biziago ateratzen zaio eskutik agian Salaberriari, baina
Frontis erditik gora askoz pelotaka da gehiago jotzen ditu Figueroak. Hitz egitea nahiko dala ere eta ze pelotaka da Salaberriak. Eraman, gainean da. Bai, aukerakoa eta lehen alde izan duen zortea oraintxe falta izan zaio. Pilotaka da ona zen, intentzio ona zen, baina txaparei eso egin dio. Bai, ziuraski gainen izan bazen tantoa zen, Etxanizek lehen pausua Zabalera emana baizuen, baina txapara joan zaio eta aukera gorritzat, bitantora berriro. Bitantora berriro, lau tantoko aldea abantaila lortu dute, baina tira, berriz ere bira eta guri emozioa gustatzen zaigu, finaletan batez ere. Noski baiez. Guri eta baita ikuslei ere. Pilotarientzat txapelketak garrantzitsuak dira, baina antolatzaileen lana ere bai ikusten da. Ezker Horman publizitatea, errebotean, txapelek eta kopak zein dotore kokatuta dauden ikurrina baten gainean, sariak, goxotasuna, fronteko goxotasuna, hemen ez da ezer falta hasi. Hemen detaile guztia zaintzen dira, eta beti zetuna kasualitateak ez dira existitzen, eta kasualitatea ez da gaur emiste jende izate hemen. Hau da, atzetik lan asko dagoelako, asteburu, esan duzun bezala, iragarkiak, sponsorrak bilatu, presentazio egunetik bertatik, aurkezpen egunetik hasita, han egoten den goxotasuna, normalean nuntxeara egiten da, eta gero sariak ere potoloak dira, orduan pilotariak ere nahi izaten duten etorri, beraien honen eman, aldizkariek ere beti oihartzuna ematen dute txapelketa honi, eta hori dena ezkutuko lana handi badagoelako atzetik. Dudarik ez, eta dirua bildu behar izaten dalako txapelketak antolatzeko, eta esponsorrak bilatzen eta beste lan handia egiten dute hemen, Anizeto Lazkanoren gidaritzapean bere lantaldeak. Anizeto Lazkano dugu hemen gidari, antolatzailea, espaldiko urtetan, esan dugu. 11. ekitaldia duela urtengo txapelketak, baina 11 urte badara matza hemen. 11 eta 11 urte Anizeto Lazkanok, zuri ere, Asegartzaren garaian tokatuko zitzaizun, Aser, berarekin entramentuak egiten. Makina bat entramentu eta nik uste lehenengo irakaslea edo bera izan nuela. Asegartzerekin entrentzen hasi nintzenean, 5-6 urterekin, eta makina bat pelota bota dizkit bai. Bai kantxoak, bai bi kortadak egiteko garaian. Lehenengo atsedenak horri ez zuten eskatua, baina urdinek ere premia ikusi dute, tanto bakar batera hurbildu zaizkielako aurkariak eta atsedenetik bueltan ea zer gertatzen den, ea ze aholku eman dizkieten eta aholku horiek nola kantxaratzen dituzten pilotariek. Etxaniz sakean. Postura egokia du sake egiteko, Bai, oso ne. Eraman. Etxaniz. Bien tartera, ongi. Baita Salaberria bera ere. Ongi. Ederra. Bazterrera hainbat pelotaka da jotzen ari da Figueroa eta oso pelotaria dela esango genuke bai. Pare-parean bi atzelariak orain. Eta Figueroa beti gora egiten ari da, Asier? Bai, hala ematen du. Eta bigarren parte polit bat eskaintzen diguten. Orain ere, goiko losan zein dotore jarri duen pelota. Motxo gelditu zaio Salaberriari, harin dago ala ere. Ezkerrez, Etxaniz. Zabaldu nahi, baina kantxa herrian utzi pilota, atzera, goleaz lagundu dio. Golea horretan ikusi da, baduela gaia, Bai, Etxaniz izango nuke eskuinez, min gehiago egiten duela ezkerrez baino, orain arteko bat. Jaratxokora, ona da, aukerakoa, berriz ere Jaratxokora, atzelaria, Eraman, orain bai, eta tanto bikaina. Eta publikoaren nola piztu den, Hormabiko horrekin, ederra tantoa. Eta berriz ere, berdintasuna, horreka, markailuan, 4-5 eta 9 handira orain bibikote. Bai, partidako tantoa izan dela esango nuke. Egia esan aurrelariak ez dira askorik asmatzen ari aurrean. Gogoan dut, Etxanizek Sotaman Zabalera egin duen tanto hura, eta horrela, markatzeko bezala, beste bigarren nago esango nuke, Hormabiko egin duena. Sakean, erdi-erdira oraingoan. Pilatu dintzaio pilota, baina Eraman. Figueroa aukera, lautik, atzera, esangi. Esan dute, frontis erretik gora ima pilotetara eta esku gozoa da.
Lodo sarra. Lodo sarra, baina Lazkako lapken diarduena. Aukerako beste pilota Figueroa. Atzera nahi beste txarra, baina baztertu. Ez da txarra. Aurretik dira Gorriak eta hasierako tantoetan Salaberriak nabarmen erakutsi dio Bizkarra, baina dinamika apur bat aldatu dagoela esango genuke. Bai, hala dirudi, dinamika aldatu dela esango nuke. Eta oraintxe Gorriak aurretik, momentu garrantzitsua partiduan. Eta biak oso sartuta ikusten ditu gainera. Istira egitea ere kosta egiten da alako finaletan, lehen normalik ez tanto bikaina egin du Etxanize, baina normalean mitzat bi aldiz pentsatuta botatzen dira jokaldiak ez da erresa izaten libre jokatzen. Bai, eta adina hauetan gehiago ez, irabazi nahi handi izaten da, esan duko Etxaniz gaina kontuan izan da kaetea dela, ohitu gabeagian horren beste jenderen aurrean jokatzea, horrelako finala jokatzea, eta kostatzen da, bai, suelto jokatzea. Eta horren honetan huts, Salaberria berak, momentu txarra pasatzen, Goizuetarrak, 9 eta 5 aurretik izan ditugu, baina azken 6 tanto Gorri izan dira, eta gero eta gutxego, falta 18-rako aldea baitago, 18 jokatu edo 22 jokatu, eta orain ikusten dugu bezala, irudietan ikusten dugu bezala elkarra animatzen. Bai, eta beharrezkoa da, beharrezkoa duten ikuste nokerez banago 6 tantoko jada, 9 eta 5, 4 tantoko abantai hartu dutelako urdinek. Bai, 4 tantoko alderik. Eta lehen baile moztu gara dute, tanto jara hau. Etxan esakean, orain ere erdira, nasten ari dago ere. Eskubiz, gainean izango da. Moztu, bizi-bizi. Eskatu, eraman gainean da, eta tanto txapa eskatzen du, eta bai txapa eman du txoperen. Hala. Bai. Hemendik ez dugu aparteko txiken zen, baina oso urruti gaude. Neri zuzenean ona iruditu zait. Zuzenean ona iruditu zait. Txarra eman du errepikamenak zerbait argitzen digun, ez da erresa izango baina, hor txikusten dut nola moztu den pilota. Agian bai, ezker paretara ateratze hori, ez da... Zu ni baino gazteago zara xerre da, zure bistare egin fiatu. Txarra eman du behintzat eta alde izan edo kontra izan eskertzen dena hori da, azkar rematea. Azkar rematea bai, eta txoperaren biztaz fiatuko gara. Kurrikulum handiko epailea dela eta ez du utxik egin izango. Behar zuten tanto aurdine, baina ez dute lortu, 12 eta 9-tik, gainean da, aukerako Atxanizek ez du aprobetxatu. Atzera, Salaberria, jokoa lasaituz. Eraman, bila joan da, baina berriz ere pausoak atzera eman eta atzera. Ongi eskatu da. Ongi eskatu. Goleaz. Ederra. Golea, lehen aipatu dugu, golea bizia duela. Bai. Eta orain, goiti bera nola jetxi duen eta bihurreko duen piloteka da hori. Horretzegoen, atxik izuz mori. Eta Salaberria aulkira eta hori esaten ikuan, tantoia dau moztu barra dutela. Bai, esan dugu, 9 eta 5 aurretik izan ditugula, baina azken 8 tantoak Gorrien aldekoak eta triskantza hau eten beharrean dira, Salaberriatarrak horregatik eskatutu dute atsedena. Hemen ikusiko dugu errepikamenean Salaberriak eraman eta hankageldian, hiruaren atzeti zituen oinak eta zein ongi bihurritu duen pilota hori baita ospatu ere. Bai. Eta 3 tanto bikain utzizkigu gorengoz, Etxanizek. Hormabikoa, Inakoa Zabalera eta Boleo ere bai. Ez dira hondiko 3 tanto. Bai Etxaniz eta bai Figueroa beti gora egiten ari dela esango nuke, Asier? Bai. Nik uste hasieran bata zein bestea zalantzat hasi direla, esaten dugun bezala partidua irabaztera eta beharrean, ea zer gertatzen denez. Eska bat ikustea finala du, ea nola sartzen garen, eta hasiera horretan urdinak nagusi izan dira, baina partidarretik aurrera gaientzen ari dira. Dudari gabe. Hortxe Julian Salaberria aurkian aholkuak ematen eta zerbaiten premia badute bai urdinek. Goizuetar batzuen oioak ere entzuten ditugu, esan baitugu, Goizuetarrak ditugu bi anai hauek eta herritar asko hurbildu direla gaurkoan. 13 eta 9, ez da sekula entzun izan duzu, baina esarak dio 13 numero que no crece, Asier, eta nik beti pelotan jogatzen nuenean pentsatzen nuen, hau pasa berdi gu, 13 tanto pasa berdi hau. Eta ikusiko dugu, dinamika horrein mozten den edo ez? Ba, ez zitzen bakarra nik ere pentsatzen nuen eta askotan.
Eraman, Salaberria, gea ba. 13. tanto honetan zer gertatzen du. Ongi, bazterrera pilota. Bila doa Salaberria, sartu, baina erdira bizi bai, baina eskura eman dio pilota. Bai, ez da esnatzen ari ezker gantxoarekin, Salaberria. Ez, 3 aldiz sartu da eta 3 ere gozakaitz. Ongi oraingoan. Dotore. Ezkerrez gainera beti hobeto neurtzen ditu bai, neurtzen du hori da. Eraman! Salaberria nahiko egin du. Meritu handikoa. Aprobetxatu. Eta orain aukera urdinena izango da. Hortxe du. Atzera, ederra pilotaka da. Erango du. Ia amarreti Figueroak, eraman. Bila doa, ez da erresa, eta utzi pasatzen. Atzera, ezker horna etxorekin agian. Eskuiz Figueroak eta... Hora, ara zer gertatu dena, hirugarren tantoan. Zortzi tantoko errekada, oraintxe amaitu dute urdinek eta bazuten zerbaiten beharra, zuzenean saskira Salaberria, pilota aldatu eta joku ere aldatzerik duten. Bai, esan duguna ez, gorriak biken jogatzen ari ziren, baina denbora eskatu dute. Tanto esku izan dute, Hugo Ñako oso ona egin durako Zabalera, baina meritu handiko pilotak eman du Salaberriak, eta gero aguantzaio Figueroari. Eta Figueroak nola bota duen Zabalera dejada hori, emaitzak zer ekartzen duen, konfiantza eta oso ongi botatako jokaldia izan da. Horretan ere badakiela erakutsi du Lodosarra. Hiru napar eta gipuzkoar bat ditugu kantxan. Tanto garrantzitsua iruditzen zait. Bai, oso garrantzitsua bai. Ikusiko dugu, bi txapel edo txapel bakarra joaten den Naparroako bidean. Salaberria, bixi atzetik aurrera. Lauan pumpa egin. Ezker horna zelaundori sake atera. Figueroak inungo arazorik ez erantzuko da. Ezker horna itxorekin hau ere. Figueroa, ongi. Atzetik gora joan zaizkio Bizkairu pilotaka da, baina lan ona egiten du, Bai. Gantxo Salaberria, bildu, Etxanizek. Atzera Salaberria, erdi-erdian jota, ongi, Figueroa, zein ongi gozatzen dituen pilotak, ez da, zuk esan duzu, ikusgarria ez dela posturaz, baina bai eraginkorra. Bai. Begira orain ere. Ederra. Beti ongi jartzen da pelotaren gana eta gora joango da pilotaka dau. Bai. Bai, gorputzeko harima jotzen du pilota eta kontrolatzea zailagoa izaten da. Eta gora ies egin dio. Eta ez dakit, pelotak harin xenbarrako diren, mutu jau egin dara hundi dute, zeren behoti bar atzean karga, eta karga hartzen duen pilotarekoa da, hemen atzean karga hartzen du, baina frontixare salida gutxikoa da eta kosta egiten da, aurraria kentzea. Baina, dituzte, hemen atzetik gora joanak. Sasoian daude, sasoian. Lau tantoko aldea, lauren faltan. Abantaia da autorea. Bai, ondia. Oleaz. Hortxe izango du. Eskoan sartu, baina gainean da. Botiboleaz, ongi jetxi du pilota eta tanto. Aukerako zuen, ez dakit propio jarri den Botiboleaz edo ez. Nik uste nahi eta jarri dela, ikusi dugu, Boleaz konfiantza hundi duela. Eta normalen Boleaz konfiantza hundi duenak, Botiboleaz ara izaten du. Salaberria, Sala, gora zidean. Eta eraginkor. Hiru tantutxora dute garaipena bagorriak. Hiru tanto besterik ez dituzte falta, Miguel Soroaren oroimenezko txapelketa irabazteko. Eta Miguel Soroaren oroimenezkoa. Heldu indarra zen bera, Soroa pilotari profesionala izan da, pilotari handia, helduainen jaioa, helduainen hazia eta Tolosan bizi izan zena. 1926an jaio zen, urtarrilaren 11an gainera. Eta joan berriz mundutik 2008an joan zitzaigun 82 urte zituela eta antolakuntzak haren oroimenez txapelketa hau eraiki zuen txapelketa ederra hau. Bi aldiz izan zen, Asier buruz buru txapeldun, Miguel Soroa, 1954an, Barberito lehenari 22 irabazita Eibarko astelenan eta hurrengo urtean 1955an
Arriararen kontra galdu zuen, berriz ere Astelenan 22 eta 13, ez dira edonolako hitzak, buruz txapeldun izatea. Ez. Azkenen nik uste pelotan munduan titulorik goreneko titulua, Futbolean Champions ezagunekoena pilotan buruzburukoa da, eta bat lortzea bera ere oso zaila da, eta denen amutxa. Halaxe da, bai. Orain honetan, ezkerreratu egin zaio, zaildu egin zaio, eta alata guziz ere zabaltzeko alegin horretan, bera joan zaio etxen izi. Erabatearekin konformez eta erasora pasatu nahi zuen, baina partidan bizirik jarraitzen dute urdina, bizirik behintzat. Bai, orain EASakerekin min egiten duen eta pare bat tanto egiten baituzte, partidan bete-beterik sartuko dira. Halaxe da, azpi-azpiti sakea. Eta Tanto. gole ona du, baina bai Salaberria aurrelari eta bai Etxaniz ez dira eskon sartzen ari, sake errestoko pilota horiek. Kale desente egin dituzte eta oparia, berriz ere 3 tantora, 3 faltan. Bueno, emozioa nahi nola esan dugu eta ea ba, laden. 15 eta 10, horixe izan dute, alde politia, gorriek. Baina, 3 gerturatu dira urdina. Azken txapan sartu dugu finala, ez dut esango fisikoki oso partia gorra doanik, ez Asier? Ez. Agian pelotariek tensioagatik beste zerbait izango dute, baina ez dukoa exigentea. Nekea eragiten du, fisikoak muskularki eta... Bai, muskularki tentsio horrek, gauza gutxiago, movimendu gutxiago ginda, lehenago nekatzen zarelako. Eta zein pilotaka da, ederra jo duen Figueroak orain honetan, amarraren atzetik zituen Bikaina. Salaberriak eta gogotxo ospatu du Figueroak bazuelako horretarako motiborik, tanto garrantzitsua zen, bi besterik ez dituzte falta horriek, Bai, eta horren pilota. Salaberria berriro ezkerra ere ez gozakaitz, bere burua saldu du, eta orain honetan Figueroa, orain arte gehienetan ezker horma bilatzera jartzera joan den bezala, soltatzera joan da, eta ia zazpian egin arazi dugutea. Eta hemen ikusi dugu, gure ondora hurbildu da Etxaniz, sakea egiteko prestatzera, eta aurpegiz hurbilarekin ikusten dut nik behintzat, eta binga, esate zion bere buruan gehiago dute irabaztea, ongi jokatzea eta disfrutatzea, baina hori normala izaten da. Normala, eta hain gertu ikusita garepena, eta gehiago. Hala ere irabazteko beldurra ere sartzen da, batzutan, Bai, baina nik uste orain hortara baina gehiago zentratu behar dutela, tanto alantzera, Etxanizek gainera badaki, tanto alantzen badute aukera etorriko zaiola, eta hortxe dute garipena. Hortxe dute, baina Figueroak opari egin orain, ez dugu pilota asko galtzen ikusi, partian zehar, lautan seguruena bera izan dela esango nuke, baina oparia, orain honetan, ez erretzuen pilota, txapa azpira joan baitzaio, eta bizirik, Salaberriatarrak, bizirik. Bai, zin esango dugu final hona doanik, Etxanizek ere bi opari egin ditu, duela gutxi, galdutako gehitxo, baina tira, euren honen amaten ari dira bentzat. Azpi-azpiti berriz ere sakea, eraman Etxanizek goleaz, bila joan da, baina ez da ondo jarri. Sake hona zen. Ze pelotaka da, dotorea jauden, ezkerretik ezkerrera, Bikaina. Eta pilota hau berria dela esango nuke, Asier biziagoa iruditzen zen. Erra! Begira. Ze tanto dotorea jokatu duten, eta seguru gaude, horrela jokatzen badakitela, hasi eta buka baina, finaletan ez dela erresa. Ez da erresa, baina egia esan, tanto bikaina. Saketik hasita, sakea oso ona zen, Etxanizek ongi kendu dio Figueroari, bestela nahiko lan izango zuelako emateko, eta gero pilotaka bikaina, eta hortxe daude, bitantora. Eta nola moztu duten partida gorriek, Eta ongi moztu da. Bai, laineza emango zien tanto horrek, eta moztea erabaki dute, eta ez dakit Etxaniz bere ez zuten izan gainera lehenengo aurkira jotzen, akaso Patxerruizek deituta. Baina, pilota berri atera dute saskitik, pelota biziagoa dirudi, eta arriskua hor dago. Bai, arriskua hor dago. Orain jogatuko duten tanto guztia dira garrantzitsua, baina lehenengo bentsat benetan garrantzia handikoa. Tamasi jarri eta sakea, edo 17-14 eta sakea aurka, alde handi dago, beraz, ea zer gertatzen den. Bi bikoteak bikain ditugu, aurrez aurre, Etxanizek egin du, Ormaibiko bikain bat, Salaberriaren tantorik onena hau izan da, eta erakusten ari dira nola bi atzelariak, hala bi aurrelariak badutela gaia, ez daude kasualidadez finalean, mailarik goreneko txapelketa dago, afizionatu mailan, eta
juvenilen mailan prestigiorik altueneko txapelketa. Pilotari guztiek jokatu nahi izaten dute txapelketa hau eta aipatu du, ona iristeko ze bikote utzi dituzten kanpoan. Gogoratuko dizuet, Landa eta Etxeberria batetik eta Aldaz eta Elola bestetik utzi dituztela kanpoan Salaberria nahiek, eta Etxaniz eta Figueroak finalerrietan ekin zieten txapelketari eta Arregi eta Castro menderatu zituzten, beraz pentsa, ze maila dute. Sakea, oraingo azpi-azpitik, Figueroak eraman, uzkurtuta, hasier ez dute pelotari galdu nahi dute. Ez. Sake zitala zen eta ongi erantzun du. Hau ere bai. Pelota txarra zen eta ongi eraman du. Eskuinez jarri nahi zuen, baina baztertu egin zaio ongi moldatu da hala ere. Figueroa, atzera. Ikain. Ongi Salaberria. Aukerako pilota. Atzera, Lodosarrak, ze pilotaka da. Horitzen dago pelota biziagoa dela, frontixian ere salida gehiagokoa. Luze zabaldu, atzeraka etorri eta bildu Salaberriak, eskatu Figueroa, ordu. Bien tartera jetxe nahi zuen, baina luzetxo atera zaio, ezkerrez Salaberriak eta huts. Ez daugate bat, halako pari egiteko margen handirik. Eta ies egin dio pilota horrek. Eta nik uste pelota bererekin jarraitu dutela. Bai. Iruditzen zait. Eta logikoa da. Bai, alaxe egingo dute. Nola animatzen duen bere burua. Bai. Honek buruan dagoen bakarra da, tanto bakarra falta dutela eta nola hala egin beharra dagoela. Hau egitea. Disfrutatu gutxi egiten da halako finaletan. Hora tira, emozioa nahi genuela esan dugu eta, mazazketa malau ez da. Emozio, goreniko emozioa, baina, bueno. Txaloka! Pilota zaleak, goiti bera beteta armailak, azken sakea egitera Etxaniz, bizi. Sake bikaina da, goleaz lagundu dio Salaberria, ongi. Bien tartera moztu, eskatu, atzelariak, eta ongi eraman, Figueroak aukerakoa, ezkerrez. Ez du gozatu, baina toki txarrera joan zaio, bildu, Salaberria. Ordu aukerakoa, atzera, bizi. Ez dute azken hitza eman nahi, urdinek. Bizi, atzelaria ere, Figueroa, ongi. Bikain. Oso ongi gozatzen dut pilota. Esku gozoa da oso. Eskatu baina bera sartu aurrelaria zabaldu eta gainean izan da. Txoperen ari begira gelditu nez bada Asier, baina gainean izan da eta hile do bizi egindago jokaldia ongi atera zaio. Bai, zorte apur bat ere izan duela dut zait, baina haze tanto egin duen. Lautik atzera zituen oinak eta kantxa erdia zegoen gainera kokatuta, zeinen dotore zabaldu duen pilota, Etxaniz oso urrun zegoen eta orain sufritu beharrean gorriak, gorriak batez ere diot, oso gertu dutelako txapela eta ez da plaza ederra izaten hola egotea, Bai, hain gertu ikusten duzen eta gaina beti zaten dugu, finalak detaile txikietan alde batero beste erortzen direla, milimetro gutxigatik izan da txapagaina, baina txapagaina eta tanto. Halaxe da, bai, halaxe da. Bantxo bikain bat egin du Salaberriak, oraingo tanto bere dotore izan da, beste halago hiru egiten baditu, txapelako izaterako bidean izango dira, baina hori zapuzten ahaleginduko dira gorriak. Ezker horma baliatuta sakea egin, oso ongi Figueroa, eraman eta aireak edo, hala ere sartu egin da Salaberria, luze. Huts, baina gainean. Hau ere huts, baina barruan, Bada tentsioa. Tentsioa, izugarria, nekea baino gehiago, esango genuke. Eraman Figueroa, makina pilota baizora maten ari da. Kanpora joan zaio, ederra zen, baina kanpora joan zaio. Pilota Salaberriari, eta hortxe bukatu da. Juvenilen artekoa, Etxanizek eta Figueroa 18, Salaberria nahiek 15. Ezin esan daiteke partida izugarri izan denik, distiratxu izan denik, baina detaile honak ikusi ditugu, lauen aldetik eta partida polita, Asier. Bai, oso polita izan da, batez ere emozio aldetikan, esango dut, esan dugun bezala akats desente, nahi baino gehiago, baina, bueno, normala da, gazteak dira, eta frontoia horra dagoela jokatzea ez da erreza, ohitu gabe daudelako. Eta, bueno, nire partez zorionak, bai Etxanizi eta baita noski Figueroari ere.
Bueno, zorionak, bikote, txapelketa importantea, digo, un campeonato importante, txapela garrantzitsuak eta pozik, ezta, Txaniz? Bai, pozik. Txapelketa honek izen handixeak dola, gure mailan da pozik irasike. Atzo Gipuzkoako txapelketa irabazi zenuen, gaur hau, eta oraindik kontuan hartu behar da kadete mailako pelotaria zerala gainera, ezta? Bai, kadete mailako eta hemen digotzin ziren da guztu hartu nun, jamadie eta pixketu bai, bildurro, holako tekin jokatzi 2 urte zaharro eta bildur pixka baino oso motibote etorrenez da txapela irasike guztu. Digo, Hugo, que habéis ganado un campeonato muy importante, habéis empezado un poco dudosos, pero habéis hecho un buen partido, has terminado muy bien, gozando la pelota muy bien, también te has atrevido a echar unas jugadas, has jugado un partido muy bueno. Sí, hemos empezado un poco sin confianza y un poco fríos, no sé, me ha costado mucho entrar en el partido y al final he conseguido meterme un poco y he gozado un poco más, pero bueno, muy contento del campeonato y a seguir trabajando. Me imagino que harás muchísimos kilómetros para jugar a pelota, para entrenar, para venir aquí y esta chapela también te dará fuerza para seguir así, ¿no? Sí, eso es. El esfuerzo es muy grande mío y de toda mi familia. Todos los días hacemos muchos kilómetros para entrenar, para todo, para ir a estudiar y todo. Y un esfuerzo muy grande mío y de mi familia y con esto merece la pena hacer todo el esfuerzo. Bueno, Etxaniz, ez da urtea hobeto hasterik, ze eskatzen diozu 2008 ostai? Aldi txapelketa gexena jokau eta alda mai egon dinaman. Lani segiu eta txapelketa etortzien horten. Hori ba, segizazuela lanean, eskerrik asko bioi, zorionak eta egongo bera, bale? Hortxe ba, bi pilotariak, galtzaileak ere harrapatu nahi ditugu, Salaberria anaiak. Bueno, Salaberria ere hemen dugu, ez dakit aurrelaria edo atzelaria zerean, atzelaria, biak igual zerate, biskiak. Launak ez omen dute ala esate, baina niri kosta egiten zait antzematea, bueno, ongi hasi dezue finala, baino bigarren partean pixka bat goiti bera egin dezue, beraie beiti gora eta alde egin dezue finalak, ezta? Hasi hasieran oso ongi manez arrun gustora, nero pilotaren entzan ongi jartzen, pixko gainen sartzen zizean, egun doble lan egin barda mateko eta pixko nekatu naiz, txispa galdu dut eta atzen dominatzen azpada aurren deusitik ez da. Goizutatik ere jende pila bat etorri da, jende mordoa, gero bainata pezetxak ere joatzen du, baina zuek ikustear ere bai, urduritasunak eragin aldizu edo lasai zinaten. Ni hasieran lasai nintzen ez digit, anaiak ea lasaten zian, bie guztu egin den, ez da etxango nizun bere, igual bai konturatu gabere holo gauzak egiten dute burun. Atia ere hor ikusi du, Atia pelotaria handia izan dakoa, aholkuk ematez zizuten, baina gaur ez da posible izan. Zer eskatzen diozu 2008 ostari? Eta ostari? Hobetzen seitzea eta beste holoko torneo bat berriz finalen ikusten gan. Ederki, eskerrik asko eta altxa burua, bale? Hortxe bada irabazleen adierazpenak eta Salaberria eta Ranaietan atzelaria ere gurekin izan dugu, triste, baina pozik egoteko moduan dira. Finalera ez baita edozein iristen. Atxede txiki bat hartuko dugu orain, baina ez promesen mailako finala aurkeztu gabe. Aurrez aurre izango ditugu Lapke klubetik etorrita Oier Ibarluzea eta Ander Garmendia batetik, eta bestetik Mikel Aramarri Azkoitiarra eta Asier Balerdi hoberenakoa. Beraz, partidu handia espero dugu, promesen mailan ere 22 jokatuko dute, bertan espero zaituztegu, orain arte.
jugador como txuriagoa, bai, ba, hoi, desenfokatzen danen, como galditea. Uste bakala zen lanketa bisa kontestan. Igual hoi da lokatzen. Bai, pixka notatzea. Eta sineste eta para mi. Eta mis planos.
Arratsaldeon berriz ere Tolosako Beotibar pilotalekutik juvenilen mailako partida ikusi dugu. Ongi ikusi ere Julen Etxanizek eta Hugo Figueroak irabazi dute Salaberria Anaien kontra, partida txukuna ikusi dugu. Eta Promesen mailako aurkeztuko dizugu jarraian. 22 jokatuko dute orain. Oier Ribarluzeak eta Ander Garmendiak gorriz, Mikel Aranbarrik eta Asier Balerdik urdinez, Lazkaoko Lakte pilota elkartearen izenean datoz gorriak, Azkoititik dator Aranbarri eta Oberenatik, Oberena historikotik, Balerdi, Asier, arratsaldeon berriz ere. Iep, arratsaldeon. Bueno, esan digute adituek final orekatua espero daitekela, eta ea hala izaten den, ezta? Bai, adituei kaso egingo diogu eta guk ere hori opa dugu, ez? Final estu izatea, lau pilotariek beren onena matea eta ikuskizun polit bat ikustea. Antolatzaile Galaxi esan digute bai, lan handia egiten dutela esan dizuegu antolatzaileek. 2013an hasi ziren txapelketa antolatzen, beti ez da kategoria beretan jokatu, txapelketa hau, batzuetan kadetek parte hartu dute, bestetan juvenilet, bestetan bi kategoria bakarrik izan dira, baina errepaso txiki bat egin nahi dizuegu, askar batean, eta 2013ra jota, begira, Asier, ze izen azaltzen zaizkigu. Izen eta argazki dotoreak. Txapeldun, Errandonea eta Oier Etxeberria, azpi txapeldun, Bakaikoa eta Urdapileta. Promesatan Dario eta Sarasa txapeldun, Espinal eta Ibarrondo txapeldun orde. Eta elitean, Artola eta Tolosa txapeldun, Arrieta eta Gorrotxategi txapeldun orde. 2014an, juveniletan Peña eta Martija txapeldun, Laso eta Laso eta Martinez txapeldun, Peña eta Martija txapeldun orde. Dario eta Erasun txapeldun Promesatan, Eneko Labak eta Anderrimaz txapeldun orde. Eta elitean, Artola berriz ere eta Gorriti txapeldun, Arrieta eta Arratibel txapeldun orde. 2015an, juveniletan, Zubizarreta eta Erauskin txapeldun, Egiguren eta Salegi txapeldun orde. Egiguren Joritz Tolosarra. Promesatan, Elordi eta Urizar txapeldun, Laso eta Sarasa txapeldun orde. Eta seniorretan, Agirre eta Gorrotxategi txapeldun, Irribarria, Iker eta Arratibel txapeldun orde. Goazen 2016ra, Promesatan, Prado eta Irureta Goiena txapeldun, Otadui eta Joritzegi Guren txapeldun orde. Bakaikoa eta Murriondo txapeldun orde, elite mailan, eta Urrieta eta Arratibel txapeldun. 2016an, bi kategoriatan bakarrik jokatu zelako. Ez, barka, juvenile partidare bentzean, eta txapeldun atera ziren Iker Salaberria eta Zezeaga, Jon Alberdi eta Salaberriren kontra. 2017an, Mata eta Kordon txapeldun, Sein eta Etxeberria txapeldun orde, juveniletan. Promesatan, Peio Etxeberria eta Aranguren txapeldun, Joritzei Guren eta Pedro Ruiz txapeldun orde. Eta elitean, Prado eta Arratibel txapeldun, Eneko Labaka eta Teletxea berriz txapeldun orde. 2018ra joan da, juveniletan Agirre Amalio eta Elizegi txapelaren buruan zutela Mata eta Koiranen kontra. Elitean, Eneko Labaka eta Aranguren txapeldun, Zubizarreta eta Garmendiaren kontra. Hemen bai, I kategoriatan jokatu zen txapelketa. 2019an, juveniletan Lasa eta Koiran txapeldun, De La Fuente eta Agirre txapeldun orde. Promesatan, Julen Egiguren eta Antion Apezetxea txapeldun, Murua eta Elizegi txapeldun orde. Eta elitean, Salaberria eta Otaidui txapeldun, Zubizarreta eta Uriondo txapeldun orde. Gero, 2021an etzen txapelketarik jokatu, pandemiaren erruz, eta 22an, Promesatan Unai Amiano eta Peñalber txapeldun, Apezetxea eta Landa txapeldun orde. De La Fuente eta Lizeaga txapeldun, Fernandez eta Oliden txapeldun orde. Eta Kanabal eta Garmendia txapeldun, elitean Julen Alberdi eta Aldaberen kontra. Eta iaz berriz, kadetetan, Perurenak bost olano, Peruren 18 olano bost, mano jokatu zuten. Primeran, lehen mailan, Apezetxea eta Olidenek 22, Zubizarretik eta Apeztegiak 21, eta elitean Eneko Labakak eta Eken Lizeak 22, Fernandez eta Lozak bost. Eta urtengoak erabaki gabe daude oraindik. Zenbat izen dauden egun profesionaletan, Asier? Eta hainbat, eta esan duzuna, azkenean txapelketai, dena da, ez, bere osotasunean, dagoen jendetza, dagoen atzean dagoen lan guzti hori, eta gero noski protagonistek bereiek ematen dutela izena txapelketari,
eta kasu honetan ere horrelaxe da. Zenbat gaur egun goi mailan ikusi ditugunak, hemendik txapeldun izanak. Hortxe dituzue, bigarren partidako protagonistak, Gorri Ziberluze eta Ander Garmendia, Urdina Zaramarri eta Balerdi. Aldatuko jo bestela. Berso bakarra bota du Peña goraingo honetan, Angel Mari Peñari gano bersolari ondia. Honek ez du utxik egiten. Pilota polita dela, baina kritiso eta berso ere bai, Asier. Bai, horixe. Atzo izan nintzen, Bixente Artolaren omenaldian, eta omenaldi oso onkigarria eta polita egin zioten. Eta nire izan ziren bertsoak, eta zenbat jazten duen bertsoak. Euskal kultura eta euskal rolak, euskal pilota kasu horretan, eta gaur ere ez dira falta. Denean balio du bersoak, pilota jaialdi batean, omenaldi batean, bataio batean edo funeral batean. Denean balio du bersoak, toki guztietan egoki gelditzen da. Baina gu pilota ikustera etorri gara batez ere, eta hasteko prest dira, lau pilotariak ezagite ezagutzen dituzun bi bikoteak, Asier. Bai, ni gorria bai bintzat, gorrien aurka jokatu naiz. Garmendiarekin Garfeko azken urtean partidu batero bai, udaran jokatu denuen. Eta bueno, bai, nire dut zait, bikote oso gogorra egin dezaketela, Iberluzea oso pelotari serioa da, pelota oso gutxi galtzen duena. Eta, urdinak ez dituen beste zagotzen, badakit Aramarri, gol jokalariaren Aritz Aramarri Ibarreko jokalariaren ingusua dela, baina informazio gutxiago dut urdinen inguruan. Hasi da finala. Hasi da bai, eta airez huts, urruti xamar zituen hankak, laguntzeko sartu da, konfiantza baduen seinale, baina huts egin du. Bai, behar handirik gabe, gainera, bueno, Garmendia ezkerra dugu. Ez da ohikoa, atzelari ezkerra ikustea, Rezusta debuta egin zuenetik agian ohikoagoa egiten zaigu, ordura arte beti zaten zen ez? Atzelaria ezkerra baldin baiz, aurrera izen berraukek. Bai, biak dira ezkerrak, kasualidadea. Bai, biak dira ezkerra, bai. Bikote ezkerra osatzen dute eta bikote arriskutsua. Ezkerra beti esaten da arriskutsua dela, Asier, kantxarrian ezkerra jartzen denean ez da jakiten nora jo, Ezkerra beti esaten da argi. Horre, erderaz bada esaldi bat, no hay ningún zurdo derecho. Ongi jarria bai. Atzera, baina txapara. Ze ongi gozatu duen pilota, Aramarri Azkoitiarra, pilotari bizia oso, teknika honekoa, defentsa ondikoa, eta eskarmentu ondikoa esango dugu da, seni horretan Azkoitiko Oteiza klubaren izenean hainbat eta hainbat partidu jogatutako, herri artekoetan ere bai, partidak garrantzitsuak, eta Balerri berriz lehen aurretik aritzen zen, baina orain atzetik, eta ez da erresa aldaketa hori egitea, Asier aurrelaria, baina gaia baduen seinale, atzean ezin du edonor jokatu. Horixe izaten joan, azkenean denen eskura ez dagoela hori, aurretik atzera pasatzen hori. Eta Lazkako bikotea berriz, bikote gaztea da, Ibarluzea batez ere, oso gaztea, emaitza bikainak lortzen ari dena. Eta Ander Garmendia berriz ez da austalea, baina oso sendoa, pilota bizi mugitzen duena, eta
Eta lana behintzat egingo dute. Hauek Gartzaronen ikusi nituen, azaroan, txapeldun izan ziren Gartzaronen, eta han txapeldun izan ziren, eta gaur finalean baldin baude zerbaitegatik da. Piloteo bizian bi atzelariak. Ongi Garmendi ezkerrez. Alerri, ederki. Nor baino nor, bi atzelariak, aurrelariak ezin sartu jokuan. Huts, ordu aukerakoa, Ibarluzeak, baina zeinen ongi, nabaritzen da aurren ibilia dela, zeinen ongi modatuen eta nola luzatu duen pelota. Alerri. Ongi. Bana besterik ez dizbaz Asier, baina ematen du partia luze izango dela, Bai. Aramarri, jokuan sartuz, atzera honek ere, bizi-bizi. Eruditzen lau pilotarak ere ongi sartu direla, Bai. Beste eskarmentu bat aurrekoekin alderatuta. Bai. Beste kategoria bat. Atzera, osongi. Arruan da. Eskubiz, eskubiz. Ongi moztua. Antxo Ibarluzeak, zabal-zabaletik, eraman Aramarri. Eskubiz. Nio? Hain. Ni eskubi ezan ez, baina seklo ez du pilota ala luzatu. Eraman bai, baina kanporai esein du, ze pilota bada jo duen, eskubiz, bederatzi. Bikaina jo du. Aztertuta. Meritu handiko, badakit, Asier Mintegirekin ordu asko sortuko dela, eskuri hori hobetzen eta orain honetan ezagun izan du. Eta Lazkaone lan handia egiten dute pelotariekin, Nik beti esan izan dut, sekretu bakarra dagoela mejoratzeko, bakarra ez da egongo, baina ariketak egitea dela, ez hola pelota bat eman lau pilotariri eta partida jolastea hori ere behar da, baina ariketak egitea eta bat gainean edukitzea eta Lazkaon hori egiten dute, entrenamendu espezifikoa galegia. Asier Mintegi horretan ordu asko sartzen du, eta esan du, azkenean, bizitzen honetan dena bezala errepikatzen den hori hobetzen du. Eta errepikapenak eta ordua sartuta, dago misteriorik. Pero batzuk berezko gehiago izango dute, Jokin Altunak adibidez, baina... Bai, ark lehenago ikasiko du agian, baina... Baina bai, orduan, beste sekreturik ez dago. Esan duzu, Asier Mintegirekin aritzen direla, hala da, ikusi dut. Aite izan berri dela ere, eta zorionak bidaltzen dizkigu. Zorionak bendik ere da. Pelotari beharritugu etorkizunean, mutil zein neska, eta pozgarria da, umeak egartzea mundura, bai. Nekagarriare bai. Hiru eta bat, gorriak aurretik. Sakean, Ibarluzea. Ezkerranen sakea ere ezberdin izaten da, eramateko Asier. Neri behintzat lauterrian eta ez zaidan bat ere gustatzen ezkerranen sakeak eramatea. Eta buruz buru lehen behintzat orain zuzenean errestuan aurrean jartzen den garelako, jartzen direlako pelotariak, baina lehen atzean jartzen garen errez ikusten zuen ezkerra zenak. Horregatik. Ander Garmendia, esan dugu, Beñat Garmendiak bertan bere utzi garri izan duela elite mailako finala, atz batean mina hartu zuelako, haren lehengusua dugu Ander. Azkao bertako gainera. Eta hemen Beñat erintxe dugu, eta ezagun du. Atz batean mina hartu dela. Barruan ote, bai, barruan da, toki txarrera, eta ezin eraman. Ez zituen aparte, publikoko jendeak eta ulkiak eta ezin izan du pelota hori bildu balerdik eta esan dugu partia gorra espero zitutela, baina gorriak olatu hartu dute, Bai, esan ditiko goto sartu dela partidan eta bandikan bizi-bizirik. Salaberria nahi buruz esan dugu, elkarrekin esperientzia handia osatzen zuten ikotea zirela, elkarrekin ordua asko sartuta, eta hauek ere alaxe dira ba. Ikotea maiz osatzen dute hauek, Gipuzkoako txapelketa pribatuetan maiz ibiltzen dira elkarrekin, eta hori igarri egiten da. Ibarluzea sakea. Ezker Ormaz lagundurik, ongi balerdi. Pasatzen utzi. Zera Garmendia.
esan dugu, aparteko jorik ez duela mutil hone, baina bai sendotasuna eta partidari ongi eusten duen mutil horietako da, gogorra zinez. Aramarri jokoan sartu, bizi gantxoa ongi Ibarluzea. Gora aldegin dio Balerriri pilota honek, eta atxeden setera joango dira Urdinak, ezerezetik ez, baina aparteko ezer egin gabe lautantoko aldea lortu baitute gorriek. Bai, eta gainera aipatu duguna, gorriak opari gutxi egiteko bikote dira, oso gogorra defentsa handikoak, oso rokosoak esaten bezala, eta hauei horrelako abantaien batea, arriskutsua da. Eta Urdinak zer esan, Balerri ongi ikusten dut, kantxan ongi mugitzen, pelota soltatzen, baina ditu, bi ala hiru galdutako. Alaxe ditu bai, gorputz eta harima jotzen ari dago ere pilota, Ibarluzeari parean eusteko alaxe egin dauka eta gora joan zaizkio pare bat pilotak ala eta momentuz ezinean. Urdinak finalera iristeko Ibarluzeak eta Garmendiak bide luzeagoa egin behar izan dute aurkariena baino, final aurdenetan hasi zirelako txapelketan lehiatzen. Kanporaketa horietan, Sarasibar eta Goiburu menderatu zituzten. Ibarluzeak eta Garmendiak eta finalerrietan berriz Zestau, Joanes Zestau eta Albeniz eta Aramarrik eta Balerrik berriz finalerrietan jokatu zuten orain arteko partidu bakarra eta Nazabal eta Erle menderatu zituzten. Promesa mailan txapelketa honetako bi bikoterik onenak, maila honetan hementxe ditugu aurrez aurre eta ikusiko dugu. Lehen 3 napar eta gipuzkoar bat izan ditugu, orain berriz 3 gipuzkoar eta napar bat aurrez aurre. Emozioa nahi genukela esan dugu, baina momentuz zuloa pixkanak irikitzen ari dira gorriak eta esan duzuna, Asier hauei zuloa hunditzen utzi ezkero, gero lan oso nekeza da aldea murriztea batez ere oso bikote sendoa osatzen dutelako eta gutxi galtzen dutena. Bikote sendoa, langileak, zentzudunak, hau gutxitan ikusiko dituzu partidutik atera eta zer egin ezakitela, ez? Beti oso burutsu jokatzen dute. Eta horrelako pelotariei, nabantaien batea zaila da. Gatza gatatzen da askotan, horreik gutxo oparitzen dutelako. Ordoa sakera Ibarluzea, makina bat ezker ikusi izan ditugu, hemen irudietan ikusiko dugu txoperena non dagoen kokatua epaile bezala, ezker batzu joan izan dira, epailearen atzetik sake ateratzera eta kantxaren iskinean bote egin. Ibarluzea kantxaren erdi-erditik egiten du sakea, hori ere bakoitzak berea du. Hori ipatu duzu da, Del Rey, etorri zaigu gora, hori kantxez kanpotik Alberto Del Rey, kanpotik, bai. Azken momentura arte kanpotik bat duzu. Aukerakoa Balerri, bizi-bizi, ongi atzera. Eta gure jokatzeko pilota, mugitzeko zaila ematen du. Oso pilota egokia, pelotan jokatzeko eta pelotan ikasteko. Pelota ikusteko. Hori da. Toki txarrera doa eta ezin eraman. Akaso Ibarluzeren pilota egokiagoa zen, baina bidean Aranbarri topatu du eta urruti xamar zegoen Garmendia behartuten tantoa eta lortu dute Urdinak. Bi eta bost, pilota zaleak, adi. Benga, publikoa ere animatu nahian pilotariak. Ogiberri txapelketago finalak, eta eskertzeko Ogiberri babeslearen laguntza ere, Ogiberri, Peru, Excavaciones Peru enpresa bera ere protagonista izaten da txapelketa hauetan, eta beste bat babesle ere badira. Ezker Orman, ederki ikus dezakegunez, haien laguntzare eskartzekoa eta zinez estimatzekoa. Aramarri sakean. Beti gustatu izan zait Asier nola egiten duten sakeak, ze sake egiten dituen eta begira, azkeneko sakea. Sake hau zitela izan da. Botea oso ongi, 4-5 paso jarraien ematen ditu impulso hartzeko, inertzia hartzeko eta sakatzailea handia da Aramarri azkoitiarra. Lamutilak zimelak, ongi prestatutakoak. Ongi prestatuta, bai.
Aramarri sakean. Motzago sake hau, ongi lagundu dio Airez, Uberluzeak, pilota gaiztoa jarri gainera. Ongi moldatu da Aramarri. Zazpirik ezkerrez, Garmendia. Eta Balerdi ere. Nor baina nor gehiago, bi atzelariak. Eskubiz, jokoan sartu, Uberluzea, goleaz ongi, baina zein aixe atera duen pelota ezker hormatik. Lanean jarraitu behar bi bikoteik. Antxo ona, kontrakantxan oinak dituela ederki bildu. Kultibera golea bikainea, Nio! Azte tanto esken egun. Bere tokitik ongi atera urkaria eta gero goiti bera goleaz ederki bukatu du tantoa. Biziko partidan etxan izen bolea bitkain bat ikusi dugu eta hau ez da gutxiago izan. Goleak ere estilo guztietakoak, luze, gaur egun gainera hainbeste aire sartzen direnean eta pilotariak ezkurriari ikusten diogu batez ere, Pello Etxeberriari ere bai, eta bai luze, bai motz, jakin behar da noiz nola jo goleak. Hori da. Eta, ez dira ondioko jokaldia, nire gusturako ezker gantxoa, bolea eder bat ikusten dugunean kasu honetan bezala ere eskertzen da benetan. Garai batean, ni pilota ikusten hasi nintzenean telebistan Miguel Capellan. Eta ostiralero Capellan eta Titin izaten ziren aurrez aurre binaka eta Capellan hor aritzen zen golea. Jo eta eraginkorra izatea kostatzen zitzaion. Baina gaur egungo pelotekin goleak beste logika bat du hasiera. Bai. Formabikoan ere mina handia egiten dute. Hori da, pilota aldatu zenean, pupara igarro zirenean, hor askotan ezker hor bajo eta bera egiten du pilotak. Efektu hartzen du eta bera egiten du. Eta nik uste geroztik boleak berak ere mina handiago egiten duen. Berdin dute partida, Asier, esan dugu, gorriak olatu gainean zebiltzala, baina azpiratu ditu olatuak eta Aramarriren reakzio bikainaren ondoren, lehen goleaz gantxo egin badu, azkeneko ezker gantxoz izan da, Bosna markailuan, uste dut partiago lehen berdinketa dela. Pilpilean, hasiera honetan. Eraman, berriz ere aire bila, pasatzen utzi, Balerdik. Ez da ongi jarri pelotaren gana, alare atzera. Ander Armendiak, Eraman. Asier Balerdik. Aixa ateratzen ezkerrez pelota hori Barluzeak, Bai ezkerrez da baita eskuinez ere, defentsan ere ezkerra izanagatik errezkentzen. Eskatu Anderrek, ongi eutxi. Gaur egun ematen du atzelaria izateko metro eta 85 gora izan beharra dagoela eta Asier Balerdi hemendik begiratuta mintzat ez dirudi halako gorputza duenik, baina ongi modatzen da, Txokora nahi zuen Ibarluzeak, baina ez zu asmatu eta berriz ere lanean jarraitu behar bikote. Aire sartu da, Ibarluze, luze, pasatzen utzi, Balerdi, kontrakantxatik, ederki bildua, berriz ere aire sartu. Gehiago gurutzatu oraingoan. Aurreratu eta Sotamanoz. Tikitaka bizian bi aurrelariak. Ongi, lekutuz, pilota, Ibarluzea. Partidan sartuta eta konzentratuta lauak. Bai, anto bizia jokatzen. Hauxe izaten da garrantzitsuena final batean, sartuta egotea eta konzentrazioa erabat horretara bideratuta izatea. Gauterriti Balerdi, ongi atzera, oso ongi. Beste aukera bat. Moztu orain honetan. Klua badago, alare txokora jodu. Txarra zioan eta nola aurreratu den eta dominatzera pasa gainera. Ikusi du txarra zioala atzelariaren zat. Lan handia egiten du. Baina propio eta intentzio oso jotako pelota izan da Aramarrirena, Garbi dago ez Igorrien aulunea, aulunea edo aulezia nabal honetan dagoela eta nik uste Urdinen helburuetako nagusi hori izango dela, bien eskubia bilatzea.
Ja, hor ikusiko dugu nola propio jo duen Zabalera, ez tantoa bukatzeagatik, baina bai, bueno. Ja, bentsat behartu, eskuiz da, joatzera hori da. behartu. Adakite hortik zer txarri gitzila etoreko. Eta eskubiz ongi moldatzen dira, erakutsi duten bezala gorria, baina ez dut ezkerrezainako konfiantzarik. Eta txapa berai esegin dio pelota horrek, 5-1 aurreratu dira. Lazkaoko ordezkariak, baina azken 5 tantoak urdinek egin dituzte, eta harritzeko izaten da 5 tanto jarraian egin ondoren pelota aldatu nahi izatea. Bai, eta ohikoa, tira. Beraien arrazoiak izango dituzte. Bai, hor, partiden barruan zuk ere erantziak izu, estrategiak eta erabiltzen dira, lehenengo pelota berabiliko diu, gastatzen bai, diu bai. gaiena, pero baterako diu, eta bueno. Partida baten barruan partida asko jogatzen dira, eta... Iur zerbait pintxatu izango dutela eta logikaren bat izango da. Ea, emaitzarik izaten duten edo ez. Ara Marri sakera. Zabalera edo erdira behintzat. Baina nola erantzun dio. Ikaina! Eta pelota berriarekin erresago egiten dira jokaldi horiek. Bai. Azkenean normalean ez du pilotak eta atera berritan hori aprobetxatzea oso izko izaten da. Eta hainbesteko indarrik eman beharrik, abiadura handiago emateko pilotak. Eta baliteke logika, pilota aldaketaren logika hortik etortzea, ikusi dugu nola sakatu duen Zabalera edo erdira behintzat, eta gero bukatu ondo egin du, baina logika izan daiteke sakean hastu nahi izatea. Ikuste pelota atera duenean, buruen ja bazuela jokaldi hori. Ea sake errematea egiten dudan eta ongi atera zaila. Halaxe da, bai, ea ba, oraingo honetan zer erabakitzen du, baina nastea beti izaten da onuragarria, sakean nastea, are gehiago halako sakea izan da. Motz eta zerrera oraingoan, Balerrik aukera. Ez da ongi jarri, alare, bien tartera. Atzera Aramarrik. Atzera eta baztertuz. Garmendia, zazpitik, ederki. Aire bila, ez da sartu. Bere burua lurrera boteaz, ongi Balerdi. Atzera orain. Beti gora egiten ari da Balerdi ere, eta tanto, eta egindakotzat apuntatu behar pilotaka da. Zalantzari gabe. Usi dugu askotan ez duela neurria ongi hartu, ez ere Balerdi pelotari, askotan jan egin duela. Kasu honetan bikain jarri da, bikain neurtu ditu distantziak eta pilotaka bikain izan da. 5-1 aurretik izan ditugu gorriak eta Neronek esan dut, olatu gainean dabiltzala eta usten ari zirela, baina zer nolako erreakzioa izaten ari diren urdinak eta partida baten barruan partida gehiago baldin badaude, oraingo honetan behintzat eroso urdinak euren pilota berria ere atera dute eta atsedena eskatu dute gorriek. Bolada hori etenaian, begira, publikoan zema jende daukagun, aur gazte zein heldun, eska zein mutiko, txura ederra pilotaleku honek Tolosako Beotibarrek eta magina bat partidu hartu izango ditu frontoinak. Frontoinak itzengo balu, Esatari lanetan frontoia bera jarriko luke. Hori. Bat pilotaka da jasotu ditu. Ia 8 minuta 80ean, erekia. Pentsa. Gainera Tolosaren erdian dago kokatua, taberna batek kristalera daukala, frontoira begira, goxoa, ona izateaz gain, jokatzeko ona izateaz gain, frontoi goxoa eta bildua da. Ongi zaindutako. Askotan aipatzen dugun pilotaren erromantizismo hori mantentzen duen pilotarekoa. Hau eta astelena eta frontoi industrialetatik aratago, Bizkaia edo Navarraren izan dizkenetatik beste gutxu bat ematen dut ikusten. Nire beste bat. Ederki esplikatu duzu asier. Oso ondo. Irudietan ikustitzak txapelak eta hori Emilia leian, oraindik ere lan asko egin beharrean eta izerdi asko bota beharrean lau pilotariak. Ea ba, atxedenak mesede egiten dire, begira, Sakia Zabalera, hala ere ezkerrez jarri eta bildu. Ez da erreza izaten, baina ongi bildu du.
Bere onera karri dute tantoa Gorriek. Atzera Balerdik ezkerrez. Eta goiko txapara Garmendiari eta krisi aldi moduko baten sartuta Gorriak, Bai, esan duguna, Gorriei azkenean rei tantoa sartzea zaila da, baina bereia egitea ere kostatzen zaie. Garluzaren indargun esango dugu defentsa dela, eraso baino gehiago, hortaz, horrelako egoeretan ikusten duzunean aurkariak takada handia egiten nahi dezku eta ikusten dut berein jokua berein ezakitela. Halaxe da bai, eta kontratik berriz, beiti gora egiten urdinak. Batez ere, sakean nahasten asmatzen ari da, Aramarri, sakez mina handia egiten. Orain ere, aukera ederra baliatu dio bere buruari, moztu. Eraman, Ibarluzeak. Zabalera sakatzen ikusi dugu, motz sakatzen, luze sakatzen, kanpotik begiratuta agian ez da iruditzen, baina aurkariak tokitik ateratzeko eta urduri jartzeko oso baliagarria da, sake estilo horiek egitea eta sake aldatzea. Ongi Garmendia oraingo honetan. Eta ebitzen zait gaur egun, profesional mailatik hasita, gutxi nazten dela sakea. Azken aldi honetan bi paretaz ikusi dugu, Dario izan da, ezta? Zabala bera ere ikusi izan dugu eta Dario izan da, baina bestela arratzu duzu bai. Gutxi baliatzen. Badira, bai, baina orokorrean beste badura pelotari gehiago ere, denek egin dezaketa, batzuek sake naturalagoa dute, peina etorkitzen burura, bidez. Baina, bai, gaur bera esatu duzen berak ere asko nazten zuen, batzuetan bonbeatuta, bestetan azpetik, bestetan, beti alantzori eragin minta datzileak ere. Hori da. Behartzuten tantoa Gorriek eta Aramarriko paritu die, etzen pilotari aproposena ezkerrairez sartzeko Ormari erdi txatxorik zetorrelako pilota hori, baina sartu eginda Azkoiti erra eta kale egindu, kale egindu, 6. tantoa emanaz Gorriei, 8 tantoko bolada amaitu da, eta orain, behar dute, bolada etxoa Gorriek, sake traketxa benetan, Ibarluzeak, ongi eraman, Balerdik. Ibarluzea bera, lauterretik, atzera, bizi atzeratzen du. Ia amarretik, eraman, Balerdik. Ederki zabaldua, kanpora joan zaio, baina merezi zuen barruan izatea, Bai, ezkerka da aurrena luzea, atzera eta gero oso zabal eginda, baina arrisku gehitxo, markagailu horrela ikusita. Akaso alboxiagotik jo izan balu, baina azpixa marretik hartu dute duen irudipena eman dit eta hor ongi neurtu beharra du bazter guztiak. Urruti zen, okerez banago erdi inguruan zituen oinak. Ben ikusiko dugu. Baina jarraitu behar, lauean. Urruti bai. Otik tanto amaitza zaila da. Ederra zen, baina kanpora joan zaio eta ezin tanto errenkadeik egin. Lan erdien bila, Aramarri sakera. Gogoratuko dugu 22 dela partida hau. Ea lan erdietan. Zein izaten dugun aurretik. Balerdi. Balera. Eta kanpora joan zaio, bestela oso pilota gaizto izango zen. Eta bere buruarekin haserre normala da, aukerako pilota galdu delako. Ondi egin du bai. Eta bikaina zuen. Horretara xo joan da, soltatzera eta azpitik atzera jartzera joan da, baina eskoen ongi sartu eta kanpora egin zuen. Azpi eta 10 eta pilota berarekin jarraituko dute Gorrere zalantzak izan dituzte, elkarren artean hitz egiten ikusi ditugu. Eta pilota berarekin jarraituko dute Ibarluzeak eta Ander Garmendiak. Errepara jozue, Ibarluzeari nondik egiten duen sakea, ikusten dugun hortxe. Antxe erditik egiten du sakea eta pentsatu nahi dut ezker Orman nahita jotzen duela. Baina, nire gusturako gehitxo jotzen ari da. Antxe erditik sakea eginda gainera anguloa harrapatzea sakeak askoz ere komplikatuko da. Iruditzen gaina, pilota leku honetan jakin da atzen ze kargatzen duen, ze zamartzen duen pilotak. Eke onbeatu batek mina handi egiten dela. Laria Eixeiterretik aire sartzen bada milagrondirik ezin zuek egin, eta uzten badu, atzelari erentzeko ere, asko gartu du. Atzera bizi-bizi, Aramarrik. Ongi Garmendia, ongi kendua. Sartu alere. Aukerako pilota, dejada txokora, baina zorroma bilatu gabe.
Amabiko egiten saiatu da, eskatu Anderrek, baina Ibarluzea bera sartu da eskubiz, moztu, ongi Aramarri. Aramarri bizi eta jokoa ongi nasten. Bai, hala dira. Agintzea pasatzeko aukera, Alerdi, bien tartera moztu du. Atzetik aurrera joan eta ongi, Garmendia. Tantoa gogortzen. Berriz ere bien tartera, aurreratu Ibarluzea eta ederra pilotaka da. Tanto, ongi aurreratzen da, ez da lehenengo aldia eta oso ongi aurreratu da. Hor lan handia egiten du eta atzelariari lan handia egiten dio. Eta ni uste orain monetan ere tanto egitera baina gehiago atzelariari laguntzera sartu dela. Ez duela bat gozatu, baina oso bizi atera zaio eta tantoa. Halaxe da bai, berriz ere bi tantora hurbildu dira gorriak. Eta akaso Ibarluzeari gehiago falta zaio edo kostatzen zaio anguluak bilatzea eta tantoak aurrean bukatzea, goiti bera gurutzatutako pilotaka da batekin, baina gainerakoan bien tartera jota eta mina handia egiten du, Bai, nik uste horixe bakarrik fantazioa, ez? Ezker gantzua gehiago bilatzea, ezker golea azkotzeko ikilo handiagoa du, baina, bueno, ezker goleaz eta azkenean zuzenago jotzen da, angulua bilatzea zailago da, eta tanto amaitzea, muskua zailagoa, angulo gutxiago bilatuta. Gainantzean bai defentsan, eskuinez ere osi dugu, bilatu diotenetan oso ongi defendatzen duela, eta ongi luzatzen duela, baina hortxe apur bat, Zabaleko... Aukera ederra zuen ba, Zabaleko raia hori bilatu behar. Ez du tanto bukatzerik lortu Ibarluzeak, bi aukera ederra izan ditu, baina Antxoa gehiago gurutzatu izan baldu bai, baina ez du gurutzatu. Hanean jarraitu du, beste erremediori ez dute. Alerdi, ongi. Golea sartu da, Zabalera, Ibarluzea. Moztu, Ibarluzea bera sartu. Bai, honek gehiago gurutzatu du. Ara, ze jokaldi egin duen. Gaina. Eskubiz, ze jokaldi egin duen, eramatearekin ez da konformatu, berriz ere Zabalera jona zuen. Eta txapaperei egin dio, dira, kontra erasoan, tanto ona. Jokaldi zitala egin du bai. Eskubiz, gainera, Eta... Hor, irten zaio pelota ezker hormati, baina oso azkar. Bai, zaila zen. Gainera, abaltzera joan da, eta konformatu eramatearekin, eta... Kurtxo bat zerbait hobetze aldera esan honeke bi aurrelari, batez ere Ibarluzaren, bi aurrelari Abaleko marraia gutxi bilatzen ari dira. Haute horrein este metrotxo bat. Hor, ina hundien hortxe egiten da. Zabaleko horreiatik metro batera hartzen den pilota hortik. Dena izaten dituzea arazoak. Beti irakasle aritzen itzenean ni pilota eskoletan eta besterik ez nien eskatzen aurrelari. Naizta kanpora jo pilota horixe bilatu behar dela. Ezker Zabaleko arrastoa horixe bilatu behar dela eta egia da bai. Gehiago bihurritu behar dute pilota bi aurrelariek. Epatu da Xabla Bergara etortzea gora, arek entrenamentuan beti jartzen zigun arrastoa, Abaleko arrastoatik metro batera, 50 zentimetroa, eta han sartutako pilotaka bakarrikan kontatu zituen. Bai, bestela Pampila dutxek ere jartzen zituen, halako ariketa batzuk telebistan ikusia naiz. Bi zirkulo egiten zituen, frontisean, bata gantxo luzerako, bestea gantxo motzerako, eta han sartzen bazen, pilota bere kasia joaten zen, kontrakatxak arrastoaren ondora, eta hala entrenatzen zuten Xalak eta Gonzalezek. Gogortzen ari da partida hasier, gogortzen. Publikotik ere oiuak bai, tentsioa bai, inorkeztu baldu nahi, janek irabazi nahi. Eta huts, oparitxoa, orain honetan Gabon garaia gaude, oparia egiteko garaia, baina oparia ondixo amarra izan da hau, lan erdietan aurretik urdinak, eta Aramarri berriz ere, saskira, lehen pilota berria atera dutenean min egin du, sakearen bitartez, pilota honek sego pixka bat galdu izango du, eta berriz ere, pilota berria kantxara. Bai, lehen funtzionatu diote, eta proba ezagun berriro, pentsa izango du. Horixe bera. Poza ematen du, Armaiak horrela ikusten, Bai, izan da. Beira.
Zenbat buru ikus ditzakegun hor. Batzuk soilak, besteak ez. Edade guztietako jendea baitago. Gaur hemen, Ogi Berri torneoaren, Miguel Soroaren, oroimenezkoaren finalak usteko. 11. ekitaldia, aurtengoa, 2013an hasi ziren txapelketa antolatzen, baina 2 urteko etena izan zen hor, pandemiarengatik, eta indartsu, itzuli zen, txapelketa oso indartsu ere. Atxeen hartzen, lan erdietan, profesional mailan 12. tantoan egiten dute 3 minutu atxeena, baina hauek 11. tantoan egiten ari dira. Oraindik ere lege batzuk ez daude parean profesional eta afizionatu mailan. Atxeenena, gutxieneko iruditzen zait Asier, baina galdetu nahi nizuke, ea pasa falta jarriko ote zenuken afizionatu mailan. Hala dago aspaldian profesionaletan, niri gustatzen zait, eta zuk ze iritzi duzu horren inguruan. Nik ere jarriko nuke, egia esan. Zergatik, atletikan pelotari afizionatu guztien ametsa edo ilusioa delako, oin jokatzea. Eta gero, horrela neurri horretan sartu beharko dutelako, beraz zergatik ez ohitzen joan, ja ikuskizunarekiko, ja internatuago egoteko eta hobeto prozesu bat sartzeko profesional mundura. Eta hortaz aparte, iruditzen zaidalako abantaia handia dela lehenengo sakea, leheno egiten zena ez, pasa egiten badiak bien eta bestela tambien, denbora asko galtzen da bete ere. Denbora ere bai. Gero, bote txar bat egin ezkero ere sakean, lauternean behintzat, pasa egin eta beste aukera duzu. Nik uste, onbar garela pixkanaka exigentzi maila horiek gotzen. Bai, profesionaletan ala bada, egokiena horretara ohitzen joatea izango litzateke. Ez dut esango profesional hartzen dien erabaki guztiak, zuzena direnik, baina iruditzen zait sakearena erabaki zuzena dela. Txapelketa pribatzu batzuetan dagoeneko hala egiten dute, baina oraindik ere Euskadiko Pilota Federazioak ez du halako legerik aldatu eta momentuz pasa falta da txapelketa ofizialetan behintzat, eta pilota berriari berriz ere zetekin ari zaion ateratzen, sake erremate bikaina egin du Aramarrik eta oraingoa saketik. Deno aipatu duguna, pilota datuenen segurezko berriure buruan izango zen, sakatu eta errematatu egin barriat, eta alaxe egin du, orain honetan sakea zabalera eta tanto. Eta horrelako detaietxoek, eskotan, finala baliutzen dute. Alaxe da, bai. Honek ere eramateko sakea zirudien, baina ezker batentzat ez da erreza sake horiek eramatea ezkerrez, pilota okerka etortzen delako, eta horren bila do Aramarri. Eta mugitu erazi, aurreko atxokoa atera dio, orain Zakin horatako zabalera ongi nazten ari da oso. Erdi-erdira. Ibarluze berak ere ez dakia non kokatu aire hartzeko lagundu nahi dio, baina horrengoan ez du tantoa lortu, baina bai tantoa dominatu izatea, eta gainean ote, bai, gainean da, bi pareta, nahi bezala jo, barruan dal ere, ongi mozutakoa, ederki, Aramarri. Baina sakez tanto egin ezpadu ere, behintzat dominatua izan tantoa, ongi orain honetan eman. Asier Balerdi. Zeinen dotore, gustatzen ari zen, zein erderaz esango da, zein enkuentro ona duen, zein ongi joaten den pelotaren gana. Ongi atzeratu Ibarrutze. Kantxa mugitzeko garaian ere, pelotari zolia da. Eta fisikoki ere lehen esan dugu, Juaninen arteko ez dela gogorra izan, hemen baliteke. Gogortzen ari da. Bai, gogortzen ari da, ja da. Gainean, utxe egin da, hain bolea sartuko da Aramarri, ez du gozatu hau ere, Ibarluzea bere eskubiz, gozatu gabe hau ere. Garri xamar da biltza bi horlariak. Ezakaitz, ongi baztertutako hau. Aramarri gaire bila, oso ongi joan da, Lehen egin duen akats berbera, defentsako pelotan erasora pasa nahi eta kale aukerak izan ditu, baina ez dutu baliatu Aramarrik. Oso ongi gustatu zait, nola joan den aireren bila, hori aurrela izena ikusita Anderrek behartua jo dela ongi aurreratu da, baina ez du asmatu ezker gantxoarekin eta gero defentsako pelota zerena kapazkera joan zait.
Ezin dute lau tantotik gora areagotu aldea Aramarrik eta Alerdi urdinek 5 eta 9 aurretik izan ditugu. 10, 9 eta 13 ere bai, barka 4 tantoko alde horrekin, baina ezin handitu, ezin ugaritu aldea. Hauek ere 13. Belde litxo eginte. Hoxe, ez dago sekreturik. Ni beti izan naiz, euskaraz ez da nola esaten, baina supersoa edo halako gauzetan sinisten zuena, marrak eskuineko hankarekin pasatzen dituen, 3 bote egiten dituen sakatzera joan baino lehen, eta 13. tantoan ere beti begiratzen nioen markailuari, hau pasa beharra zen. Zuk halako ohitura txarrik baute zenuen. Ez, egia ez dut baina, ez. 13. esan diat lehen hori, igual bai dela buruaz, hau inbarraziok, eta edo galdu ezkiok, hau 13. gatu gatxukoa. Baina ez, raien eta horrelakoik ez nuken horrelako. Hobe horrela. Gaurentxe, lehen aipatzen genuena ezkerraren sakea komplikatu izaten dela, hemen ez da aire sartu Aranbarri eta ezker paretan jauzi txiki moduko bat egiten du pelotak eta gainera etorritzaio Balerdiri ezkerraren sakea izaki eta eraman ezin. Maika eta 13. Esan duzu Asier kosta egiten zaiela tantoak egitea gorriei eta egia da, ez dugu oraindik haien egindako halako tanto brillanterik ikusi, baina beti hor, kantxa barruan lana egin eta hau irabaztea kosta egiten da. Orain ongi zabaldu du eta barruan Eraman hori ere. nahiko egin du. Tentazio hori eutsi dio eta atzera godu Balerrik. Urban motzere gelditu zaio pelota hori. Lagunduko du. Hor bizi jotzen du pelota, Bai. Tantoren dinamika aldatzen du. Bai, hori da. Atzera Aramarrik. Eskotasuna mantentzen zaio eskuin beso horretan. Ongi airez. Konfiantzaz ikusten da Aramarri, ez du bi aldiz pentsatzen aire sartzeko eta ongi erasokor beira orain ere. Aparteko ormabiko izan gabe eskuinaren bila. Kosmatu hor, ez da Aramarri gehiagi ere. Ez da biltza oso fin bi horrelariak. Edu. Orzu zuloa baina, ez du baliatu. Orain Balerriren lanak, eraman. Garmendiak eskatu, 3 territik, gozatu gabe. Beste aukera bat. Tanto nahiko traketxa izan da, Xier. Oso traketxa. Oso traketxa. Aukera hundiak, denak ere gozakaitz. Eta opari hundiak elkarri emaginez. Esan duzu, gabon garaien gaudela eta erregeak etorriko dira baina. Bai, erregez mozorrotzen ari dira. Segundu gutxian pilotak da asko jo dituzte, hori bai, 4. kuadro barruan ibili baitira 4 pelotariak eta nekeak ere zeresana izango du hemendik aurrera. Esan dugu 4 pilotariak ikusten dira, ongi prestatu daudela, ongi zolia direla eta iruditzen zait ongi eutxiko diotela, baina bai, da partida gortzen ari da. Dudari gabe. 14 eta 11 urdinak aurretik. Eta berriz ere euren pilota, atera dute saskitik, txoperena alaxe jakinarazten ari zaie gorriei. Gogoratuko dugu, 22 dela partidu hau. Eta 14 eta 11 direla aurretik urdinak. Maila egon den Asier, txapelketa honetan abiatu zutenetik, berriz ere jarri naiz palmaresari historikoari begira eta 2013an Errandonea, Oier Etxeberria, Bakaikoa, Dario, Espinalbera, Artola, Tolosa, Peña, Martija, Laso, 2014an, Dario, Erasun, Anderrimaz, 10-8 esaten den bezala profesionaletan. Bai. Egi hona duten seinale, antolatzaileek. Badakite, zein deitu, egite jokatzera. Alaxe da, bai. Eraman Balerrik, aire bila joan da.
Ez du gurutzatu, bizi atera zaio baina. Aztertu egingo da pilota hori, beran itxaron dio eta oso ongi moldatu da, Garmendia. Lehen aipatu duna, detaile txiki horiek dira azkenean Hori da. pilotari baten errendimendua ikaragarri gotzen dutena, ez? Berriz ere pilotaka da. Baina, ez? Biek ere, bi ezer gantxu eta erdira, ez? Zabala, biak ala biek tanto amaitu zuten. Halaxe da. Dute gurutzatu baina. Oso ongi Garmendia. Ofizio handiko atzelaria dela, nabarmen geratzen ari da, Badaki, noiz jo, noiz heldu. Berriz ere bila, Aramarri. Ongi, etxitako gantxoa. Ongi kokatuta zegoen eta ederki bildua. Gaiztu jarri. Eskatu Balerrik. Baina huts, ikusten zen, pilota etzela erreza izango, bizi zetorrelako, eta bera ere tokizkanpo zegoen, eta huts egin du. Hemen bezala Oskak azekoan pelota hori, Carloseak Ragin egin dio, Jan egin dio, eta Jan egin du pelota hori. Balerrik. Ezin ies egin, Urdinek ezin partida berdin du Gorriek, hortxe mantentzen ari dira, 5-1 aurretik izan ditugu Gorriak. Bizi abiatu dute partida eta neurria hartzea kosta intzai Urdinei, horregatik 5-1 aurretik izan dira Gorriak, baina gero gogoratuko dugu, 8 tanto jarraian eta 5-9 jarri direla. Urdinak aurretik, 5-9 ez ezik, 10-13 ere bai. 9-13 ere bai, barka, 10-13 gero, 4 tantoko aldea, alderik handiena, baina ezin ugaritu, eta ezin berdin du, Gorriek, hortxe dabiltza, 2 tantoren bueltan, orain batzuk orain besteak, eta dinamika galdatu nahian, bibikoteak, sakea bona, alare Sotamanoz errekurtso atera duen. Hain. Aramarrik. Sartu egin da, aukerako utzi dio Balerriri. Toki txarrera doa, Sotamanoz, ongi moldatu da, ongi aurreratu, Zabalera, eta nahi gabe izango zema. Eraman egin du! Azte pilota eraman duena. Honek ez du nik gainaturro ikan. Azte pilota eraman duena. Tu berrezko pilota eraman du, publikoa txaloka. Sartu egin da, bere burua salduz. Bueno, giroa berotzen ere hasi da. Bai. Zulua dago, ongi. Korrik asko imerrean, Iberluzea orain honetan. Gogorra da, Iberluzea. Bai. Esan dugu, partidak eutxi egin duzela hauek eta garesti dago hauek tantoa sartze. Zabalera oraingoan, Gorriak sufritzen eta larri xamar Garmendia bere ere tanto honetan. Naikearen lanak ere bai. Asko bili beharra. Eta atxen setera, Gorriak atxen setera. Eta Iberluzea egin duela lasterka baino Garmendia bere ere hor ikusten duzu, makurtuta, nekatuta. Luze doa partida, gogorra, ez tekizen piloteka da eramango dituzten, guk hemen ez dugu ETB-ko baliabiderik, baina ikusi bintzat egiten dugu oso gogor doala partida. Eta Garmendia beti izan da oso argala, eta ikusten da, kilo batzuk hartuta dagoela, eta hori segura aski nabaritu izango du, pelotari jotzeko garaian, indar gehiago, eta nik uste ongi hartua dituela, baina gero mugitzeko garaian ere, hori ere izaten da. Oreka hori lortzea, Asier eta zu prestatzaile fisikoa zaren ez, besteak beste, ez da erresa izango. Ez, eta beti diot, hori da, azkenan norberak ikusi behar duena, batzu bueno, esan duguna leheno, golpez ustu da bilena, baina fisikoz obran da bilena, goazen indarra lantzera hori horrekin, eta aldiz, golpea sobran duena, baina agian denago nekatzen denari, goazen pixka bat jaiztea, azkarrago eta harinago ebilia den kantxan. Halaxe da bai, halaxe da. Txapela girudietan, ikurrina baten gainean, eta pilpilean, partida, pilpilean daukagun bezala, binakako txapelketa, Asier, horri bilizara, profesionaletan urte batzuetan,
Lehenengo itzulia amaitu berri da, esan didazu Ezkurdiarrez usta eta Artola Marizkurna bikotea gusta ez zaizkizula. Eta iritzi, txapelketaren inguruan. Bai, iruditzen zaizkit bikote horiek eta Elordi eta Zabaleta bikote ere, ikusko dugu, txapelketa aurrera joan eran, nola evoluzionatzen dute, oso orekatu direla, eta egia esan, ez dut beste urtetan bezain beste jarraitzen ari txapelketa, baina tira, iruditzen zait, batez ere, pozgarria dela zenbat jende erabiltzen ari den lotalekuetan eta horrek beti ematen dut poza. Atzo Xabier Euskitze berak ere esaten zuen, ez banago azken 18 egunetan 16 jaialdi, eta denetan ere jende asko pilotalekuan. Txapelketan garrantzitsuna luzea izaten da oso eta fresko eta ondo iristera final erdietara. Bai, askotan ikusten ditugu, ez? Lehenengo fase honetan lan ikaragarri egin dituzten bikoteak, gero final aurrekoetan kanpoan geratzea, finalera ez ailegatzea. Horan gogoan dut, Aimar eta Beroizek egin zutena, 14-14 irabazi eta gero finaletik kanpora geratu, Jaka eta Zabaletak ere gogoan dut. Txapelketa handi bat egin eta gero nola geratu ziren finaletik kanpo. Eta tira, txapelketa esan dutuna, oso luzea eta garrantzitsuena azkeneko fase horretara ongi iristea da. Baina azkeneko fase horretara lanak orain egin behar, kanpoan ez geratzeo da, ez da horreza. Betikoa horrek abiatu behar. Hoxe. Balerdi, atzetik aurrera. Ez da ongi jarri, Garmendia, hau bai. Pasatzen utzi Aramarri, Seiterritik, barruan da. Horrakantxatik ezkerrez Garmendia. Ongi bildua, justu baina barruan. Ibarluzea sartu da. Atzera. Ia bosterriraino etorri eta eraman Ibarluzeak. Atzera berriz ere, berriz Ibarluzea sartu. Balerdik aukerakoa. Bien tartera moztu, eskubiz Ibarluzea. Atzera orain. Atzera Aramarrik. Ez du arriskatu nahi momentuz aurrean. Ez da hor ere pilotaren bila joan. Botez. Atzera eta Zabalera, behira, ze intentzioz jotako pilotakada izan den. Eta tanto, eta impresio ematen dit Asier Garmendia nekatzen hasia dagoela, Ibarluzeak lagundu egin nahi diola, baina Aramarri ere ohartu da hortaz, eta atzera jo eta jo, eta fruituak eman dizkio erabakiak, eta gorrientzat partidak komplikatzen ez ote denari. Bai, era bat adoz zurekin joan, eta nire horitxe ikusten ari apur bat, zen dugu 11. tantoan aipatu du, inala gogortzen ari zela, iruditzen zait laukotean gehien eragiten ari zaiona Ander Garmendia dela, neke hori, eta Ibarluzek hori ikusita lagundu nahi, baina urrutitik sartuta askotan bere burua saldu behar, eta pixka bat horren jakitun Aranbarrik bere joko aldatu dela, ez? Orain aurrean bilatu beharrean atzera gehiago kargatzen ari eta lan horretan jarraitzen badute iruditzen zait fruituak jasoko dituztela. Esan dugu partia gogorra doala eta bistakoa zen, lehen zatiko erritmoari eta gogortasunari eustea zaila izango zutela bi bikotek, normalean beti gertatzen den bezala bietako batek, bi bikotetako batek bera egiten du eta ematen du momentuz gorriak nekatuago daudela, hala ere asko falta da oraindik. Ongi Garmendia, Seitik, Sotamanoz. Atzera Balerdik. Bi urdinak nahiko antzekoak dira, mutil zimelak, deja Zabalera eta kanpora. Ez du asmatu horre Asier gaizki hartutako erabaki taktikoa izan da. Oso urrutitik. Ez egin nahi egin duen, baina nahi egin baldin badu. Hala iruditu zait, ez da orain ikusiko dugu, Okerra bai. Hala iruditu zen niri. Eriteke bai. Ikusi eta tantoak gogortu ala euren meserako dela. Bai. Kanpotik bai ikusten dugu, baina askotan pilotariak. Du bintzat profesionala izan zara eta iritzia emateko moduan zaude, nik ez dute zer egin pilota munduan eta bai, baina askotan pentsatzen dugu ala, kanpotik dena erreza delako, hori ala da, hori. Baina hitz egiteko ekarri gaituzte hona eta zerbait esan behar
Kanpokak ikusten dik, atzea bota eta hortxe dik, finala irabaziko dik, eta barrutikan Luze eta falta. Bai, falta. Beira, Asier, lehen izketan aritu gara ez genekien, esan dut, txapelketa pribatu batzuetan pasa falta dela, eta bai, hemen ere hala da, eta ongi iruditzen zaigu gainera esan dut duzu, oparia handia. Bai, oparia handia. Momentu kritikoan gainera. Bai. Hortxe, lautantoko aldea izan dute handiena, bai 5 eta 9koan, bai 9 eta 13koan, bai 12 eta 16an, eta orain, baita 13 eta 17an ere, lautantoko aldea, ea 5koa lortzen duten, behintzat oso garaitxarrean egindako opari izan dago. Horretan dudarik ez dago. Aramarri sakean, Zabalera hau ere, ezkerrez jarri da Garmendia. Gainean da, bai. Aukerakoa, ongi zabaldua eta tanto on Aramarrik eta berriz ere ez gara espertuko esatez, ze min egiten ari den sakearekin. Naiz eta tantoa sakez ez egin, gero aukerako pilota etortzen zaio, eta hemen argi eta garbi ikusi dugu 5 tantoko aldea Jaun Andreok, pilota zaleok. 4 tantoren faltan 5 tantoko aldea urdinek, eta emaitza ez ezik ikusten dena da jokoan ere freskoago daudela, gehiago direla, eta gertu dituzte txapelak, Azkoitiarrak eta Naparrak. Ea ba, azken txapa honek zer ematen digun. Sakea luze, baina ez luzeegi. Eraman Garmendiak barruan ote. Bai, efektoa kanporan sartu pilota horrek, baina barruan izan da. Atzera Aramarrik. Osongi, Garmendia. Hotel handixia marra egin dio pilota horrek, alare ongi moldatu da. Errekurtso handiko mutila da, Baler Ribera ere. Atzera Aramarrik eta lehen akatsa egin du Zabaleko tejado horrekin, baina ohartu da bera ere, eta orain Ibarluzea saiestu nahi du, eta zein pilotaka da, egokia jo duen. Eta nik uste nekaren lanak, akatxo bere, batez ere nekak eragin izan dela. Alaxe da, bai Asier, alaxe da. 6 tantoko abantaila, oraingo handiena, unerik erabakigarrienean, 3 tanto besterik ez dituzte falta urdinek, txapelak bururatzeko. Bueno, txapelak bururatu. Sari banaketaren ondoren egingo lituzkete, baina behintzat berme hori irabazi. Txakera Aramarri. Azkoitiarra. Esaten da, Azkoitia dela pilotaren sehaska, historiko giala izan da. Eta goizuetak bezala Azkoitik ere izan ditu urte tristeagoak, baina azkenaldi honetan pilota eskolan lan handia egiten ari dira. Garai batean Anduezak berak egiten zuen, Jesus Anduezak, joan zitzaigun zoritxarrez gaitz baten erruz. Gaur egun Alex Juaristik danama pilota eskola eta bai ungi eraman ere mutilak. Ibarluzearen tantoa txokora abiatu da, Aramarri uste izango zuelago, txokora joko zuela, baina Zabalera ongi jodu Ibarluzeak behartzuten tanto hau, eta ea ba orain, euren pilotarekin olatu harrapatzen duten zerbaiten premia badute behintzat. Lehen erabilitako pilota da, gustatu izango zaie, eta badute zerbaiten beharra. Ibarluzea, kantxa erditik. Bake ona, airez ederki lagundu dio Aramarrik. Ipareta jotzeko aukera ona du, baina txokora hor ezker bat jartzen denean, Asier, Ipareta gero eta gutxo, ikusten ditugu alakoak edo nire impresioa da. Bai, zuk aipatu duzu bezala hor ezker bat jartzen denean. Bai. Abaniko ikaragarria da. Bai. Saiatza, kontua. Orduak sartzearen aipatu dugun bezala. Ez dute amore emana igorriek. Ez dute emango? Ez dute emango. Okerra egin dio hor pilotak.
Ederki joan da bila, txokoan utzi, hor da Ibar Luzea, txokora honek ere, baita Aramarrik ere, motel xamar baina, eta pilota hau esan dut erabilia dela eta antzematen da, Ja da, distira guztia joan da dauka, baina lana eta lana, tantoz-tanto joan nahi dute gorriek, ea sorpresaren bat ematen duten, kanpora joan zaio. Ezkerra ire hori saiatu behar dauka Ibar Luzeak, ongi ari da, saiatzen, baina kanpora ies egin dio eta kontuak gero eta komplikatuago Gipuzkoarrentzat. Ikusten du ez, markagailuan harrapatu zeinek, atzelari ere apur bat nekatu ikusten du eta nahi eta ezin horretan dabil. Eta urdinak oso zentzu duen, ez? Badakite non dagoen beren partidua, burua hotz, eta erakusten bera. Esperientzia, eskuten zitan bezala gradu bat dela. Halaxe da bai. Pilotan zein bizitzan. Ibar Luzearen papera une honetan ez da erresa izaten, atzelaria nekatu da ikusirik, txartu egin nahi, arriskatu egin nahi, baina urrundik beti egoera txarretan eta ez da erresa izaten. Eta ni beti aipatzen dut, bentsat ale egin du eta zure buruekin gustura geratu. Egatik askotan ez da, atzelaria nekatu atxok eta iragaltzen badik bera galdu, ez. Bentsat irea egin, eta irea eman. Saiatu. Agundu. Zientzia garbi helduko da ia. Askotan hor daki, ez? Bai. Partido, nena aipatu duguna, partidu baten aurrean partidu txiki asko jokatzen direla eta burukatu tanto bakoitza. Asier Balerdi, ongi. Fresko, Bai, atzetik aurrera nola joaten den, hankageldian pilota gutxi joatzen du, begira orain ere. Atzetik aurrera oso egoki joaten da eta daukan indar guztia baliatu egiten du, aprobetxatu. Airez Aramarri, gurutzatu gabe baina, hor du beste aukera bat. Hor buena izan balitzere akaso atxikit mateko Asier. Bai, oso zekin egiten da, bai. Zazpitantoko aldea, partiduko alderik handiena, eta jada ematen du atzera bueltarik ez duela izango partidu honek, eruak eta lurrak bat egiten ez dute behintzat, tanto bakar bat besterik ez dute falta Aramarrik eta Balerdik, Soroaren oroimenezko 11. txapelketako txapelak bururatzeko, pentsa, kurrikulumean zer nolako txapelketa erantziko duten. Tanto garantzitsu ordin entzategia eta. Pakea izaten da, naiz eta aldea izan, tanto hau egin eta kitxo, Estela. Begira, ze txalo zaparra da publikoaren aldetik, eta ongi merezitakoa gainera. Gainean ez da gainean izango, eta azkenekoa sakez egin du. 8 tantoko aldea, partiako alderik handiena azkenean izan dute, eta esango dugu bitzatitan banatu dela partida. Hasieran hobeto hasi dira gorriak, gero urdinak partidan sartu dira, lehen zati orekatu eta gogorra ikusi dugu, baina bigarrenean urdinak dezentez gehiago izan dira. Bai, nik uste hor aipatu duguna, partida gortu ahala, Ander Garbinek apur bat nekea somatu dela, nekatu neke horrek akats batzuk egitea eraman du, horrek konfiantza galduarazi dio Ibar Luzeari eta Ibar Luze berere azkenean kutsatu egin dela. Eta urdinen partitik esan, oso partidu serioa, zentzu duna esan duzun bezalagian partiduan sartzea gehiago kostu zaie, baina bigarren atitik aurrera erabat nagusi. Eta Aramarri aurrean eta Balerdi atzean ze bi pilotarion ikusi ditugun, Bai, oso pilotari haildutako pilotariak, zentzudunak, fisikoki osoki prestatuak, eta hauek asko azkar ikusi dute, bai, non zegoen zuloa, eta nik uste merezimendu guztiz, eraman gautela, oroa txapelketa hau gira. Bueno, zorionak, bikote, Asier eta Mikel, 5 eta 1 atzetik hasi zerate, Mikel, partiduan sartzea kosta egin zaizuen, lehen zatia gogorra izan da oso, baina bigarrenean gehiago izan zeate. Bai, hasieran gaizki hasia, zuzan ez zela, 5 da galtzen da tiempo ez gara ez, pixken mozteko, eta gero pixken
lasaitu beha, da geure joku egiten hasi gara, eta partiu gogortu indegu ez, nervisu da kendu, da partiu gogortu da, ero bukeran jaio asko du izen da, baina zaira jatzi lortu da guztua. Asier ha sido un partido físicamente muy duro, diríamos, pero a ti ni se te ha notado. Has estado muy fresco, de derecha le pegas muy bien, has perdido muy poca pelota y habéis ganado merecidamente. Bueno, al principio sí que empezó con más frescura, al final del partido sí que físicamente he bajado, se me ha notado y sí que nos ha lastrado un poco mis fallos del principio, que bueno, le hemos conseguido dar la vuelta, pero al final empezar un 5-1 siempre cuesta. Nos han dicho que eres un tabero reconvertido, menos mal que eres así, que si no, si habrías empezado con 5 años de tabero, ganabas una chapela en primera. No sé, nunca se sabe. Igual el haber jugado adelante bastantes años me ha dado características de juego, de delantero, de aire y así, que siempre ayudan mucho también atrás. Mikel, zu ere oso bizi ikusi zaitugu eta urtea hasteko modu hobik ez dago. Eixe esan da oso ondo ez, oso guztua, irazitea, partu gogorra aukeen nun, da pentsatzen nun, geuri magerko denula Otaira jatzo, da bueno, behasen utz batzui esker da partu gogortute Otaira jau eta oso guztua. Bueno, zorionak bikote eskerrik asko eta animo 2025-ekin, suerte en 2025. Eta ea galtzaileetako bat ere harrapatzen dugun, Oier Ibarluzea datorkigu gure ondora, partidu ona jokatu du honek ere, baina ezin irabazi. Bueno, Oier ezin izan da, 5-1 aurretik hasitzeate oso ondo, lehenengo zatia oso horra izan da fisikoki eta bigarrenean beraiek eixo izan dira. Ba, iztuk esan dezuna ez, hasieran partio politia egiten hasi gara, nik uste bentajan hartu dola, konfiantzakin nahi ginen, baina bueno, gero egia esan beraiek bigarren parten goraka egin du eta guk kontrakoa ez. Pena handikin, etxea, zorion. Bueno, txapelketa hontan finale aiatzea gauza handia da, Oiertzu, baina gaztea zera oraindik, Asierre komentatzen zigun, doai guztiak dazkazula, pilotari bikaina izateko, baina gauza bat falta bali mazaizu oraindik pixka bat agian tanto aukatzeko araian gehietxio bihurritzea pelota ezker gantxotzeta, pentsatzen dut Asier Mintegirekin lanketa horretan ibiliko zerala, ezta? Bai. Badakigu guk ze falta zaigun eta lanen nahi geha, azken aldi nik uste fazeta hortan nahiko txuku nahi nintzela, baina gaur egia esan finala izateakin da tentsioakin bai hoxe kostau zai gehiena eta hoxe. Bueno, gaztea zera, margen de mejore eukitzea gauza ona da, gorakada eukitzeko eta ea 2025 on bat eukitzen dezun, gure aldetik suerterik onena, Oier. Eskerrik asko. Hortxe, hitzak eta harrapatu behar dugu, antolatzailea ere, pelotarien adierazpenak entzun ditugu, esan dizuet, baina pelotari ez legoke hemen. Anizeto Lazkanoatik ez palitz, Anizeto frontoia beteta, 11. ekitaldia eta Tolosako Beotibar zoragarria da, hola betetzen danen, Bai, egia esan guk sorpresa bezala hartu dugu, ez gendun espero emezte jende. Bai, ambientea egongo zela bai, baina olako erantzunik ez gendun uste. Utzi diazu kuaderno bat hor gainean, 2013-tik ari zerate txapelketa egiten, pandemiagatik 2 urte zen antolatzerik izan, baino zerrendari begira ibili gera eta 10-tik 8 pelotarik debutatu dute. Txapelketa hau goren-goreko mailan dago. Bai, nik ustean dut, gorenan parek jarrile ezkela zerretik. Hor ikusi dituzuen hor dena pasadia mendikan, bai Altuna, bai Jaka, bai dena pasadia mendikan, gero debutatu. Ez hemen bakarrik, beste txapelketaten bai. Baina, bueno, orgulloso guk dituen txapelketakin eta oso kontentu. Pentsatzen dut, txapelketa antolatzen lan handia egin dezue, baina laguntza ere behar da eta babesleak eta abar eskertu nahiko dituzuela ikusten da, ze detaile guztiak zainduta daudela frontoian, publizidadea, zein dotore dauden txapelak jarrita, emankizuna, dena zaintzen dezu eta babesleak ere eskertzeko moduan. Dudik ez, babesleik gabe guk ez genduko lanik iteko aukerarik izango. Eskerrak eman, hogi berritik hasi eta beste gainantzeko guztiei. Oseak, mila esker denantzako eta, bueno, datorren urten jarraitpena emateko engaidian. Urrengo galdera eta azken galdera hoxe zan, urtetan segi beharko dela, Anizeto? Bai, bueno, gude urtetan aurra egoaz eta, bueno, norbaitek hartu badu, atzetik hande bat jendea eta, bueno, nik itez bade, beste batek egingo du.
bukatzeko orain arteko bi finalak ikusi ditugu eta seniorretan nola ikusten duzu kontua? Nahiko orekatua eta parekatua ez naiz, atrebitzen esatea ziur zenek irabaziko du, baina, bueno, aurren ikusita dago espetakulua, ni uste garantizatuta dola, hoi biak ikusita. Zezen pare hoi. Erkian izeto, goraino bete zaigu frontoia, merezi dute pelotazalek ere espektakula handi bat ikustea, eta ea, hala izaten da. Eskerrik asko, eta gero arte. Eskerrik asko. Bueno, bigarren partida bukatu da, jaialdiko bigarrena, eta hirugarrenak berotzen ari diren bitartean guk atseden txiki bat hartuko dugu, ez zaitezela hortik mugitu. Eskerrik asko, eta orain arte. Estaba haciendo para el público y me di cuenta que estaba aquí. Baita, anotatzea.
hau ikusko dira. Hora bi bat egin dugu. Hora tarteka datuaren ematea. Hortxe bada protagonistak jaialdiko hirugarren eta azken partidari ekiteko prest. Angel Mari Peñarigano bota du bere bersoa, rigidilariak ere kale jiran badatoz eta lau pilotariak prest. Naiz eta baina eta bizitxeak aldageletara jo duen une batez. Eta azken orduko zerbait izan ote duen edo baina aldageleta jo du, baina ez denengo arazorik partidari ekiteko. Gorriz izango ditugu Beñat Lizeaga eta Aingeru Bernaola. Urdinez, Beñat Apezetxea eta Aratzira Zustabarrena. Beñat Lizeaga Astigarragatik dator, Mundarro klubetik, Aingeru Bernaola Mañaritik, Beñat Apezetxea Goizu eta Goumore onatik eta Aratzira Zustabarrena hemen, Tolosa ondotik. Alegiko Intxurretik, hain zuzen ere, gogoratuko dugu, Beñat Garmendiaren utxunea dugula, final honetan Beñat Garmendia zen jokatzeko, baina atz baten minduen ezuko egin behar izan dio, bertan bera utzi behar izan du partidua, eta Aingeru Bernaola ekarri dute ordezko lanak egiteko berme handiko pilotaria. Asier, hirugarren finala astera doa, gorriak batetik, urdinak bestetik, ea ba, hau ere final bat on bat ikusten dugun, zer espero dezakegu? Final irekia ez, bi aurrelari oso bizi eta bi atzelari sogu batzuan, beraz, ikuskizun eder bat eskintzen diguten. Bi aurrelarien gorputzetan badago aldea, Beraz, ederki ugatu duen lehenengo tantoa, Beñat Lizeagak, hau ekain Lizeaga profesionalaren anaia dugu, gorputz, baina erakutsi du, hotzeaz gain, tantoa bukatzen ere, badakiela. Eta gainera oso aurrelari ausarta da, partidu hasieretan oso bizi jogatzea gustatzen zaio, abantailetxo hartzea, final aurrekoetan horrelaxe egin zuen, eta Zaldibarren ere bai, eta ikusiko dugu. Gaia handia du, Maila handia du Lizeak bai, baita Apezetxeak ere, besteak beste, Uarteko Lauterriko irabazi berri du, Diario Askoko txapelketa ere lehengo astean irabazi zuen, Bernaolaren kontra gainera, eta etzen gustora geratu Diario Askoko finala jokatu ondoren esan zuen, hobeto jokatuta marginal partidu galdu izan dituela, baina tira, txapela etxean dauka, eta jarraipena eman nahi dio Apezetxeak, atzelari izango du Zustabarrena, Alegiarra eskarmentu handiko pilotaria bera, eta Bernaola bera ere, berme handiko pilotaria Diario Askoko finala galtzetik dator, baina konfiantza betean ari da, eta ea ba, momentuz lehen bitantoa gorri. Lehen Aranbarrigatik esaten genuen, sakez mina handia egiten duela, Lizeagatik ere gauza bera esan dezakegu, behira orain propio zabalera. Ongi eskatu eta ongi gozatua. Oleaz, Irazustarna, aire sartu da Apezetxea. Baina ausart bi aurrelariak. Ikuskizuna ikusiko dugula ematen du. Bai, ongi ekin diote. Bi atzelariak antzekoak dira, Asier, sendoak, golpe pixka bat akaso falta dute, baina hauek
apenas galtzen duten pelotarik eta oso sendoak. Bai, oso sendoak, aratz, esperientzia handiokoa, da afizionatu mailan punta-puntan xente daramatzena. Bernaola gaztegoa, baina aipatu duzun bezala bi atzelai seguru eta langile. Eta aurrean aldiz, ikuskizun handia ematen dute bi pelotari, apezetxea badakigu, Asperen inguruan badabilela, entrenatzen eta bar, neinaut aldiz Baikorekin, eta hauek ere izango dute, erakutsi nahia. Lehenengo tantoa hor txeritsi da urdinentzat, boleaz sartu da Lizeaga, baina kale egin du eta min hartu du gainera, behatz batean. Horreskatzen dio pilota lagunari, oteka pixka bat probatzeko eta kolpe txar bat besterik ez da izango, baina mingarria izaten dira. Zu bere behaz txikiak zuzen dauzkazu, Asier edo? Txikia bai, hau pixka bat aukerra dago, baina Bizakit aurreren kasuan sinale hona txarra zer den. Baina eta pezetxea, sakean, azpi-azpirik, Lauterriko sakea zirudien horrek. Ongi eraman du, baina gora joan zaio, eta momentuz, partideko lehen berdinketa eta bi aurrelariek tanto bana egin dute saketik. Orain arte, apezetxea, gogoratuko dugu, Unax apeztegiarekin, hasi zela txapelketan, eta oso urruti gainera, final 16-etan apezetxeak eta apeztegiak lehenengo partida Iker Egiguren eta Irazustabarrenari irabazi zioten. Hurrengo partida, final aurdenetako ezin izan zuen jogatu apeztegiak eta Irazustabarrena berak ordezkatu zuen, beraz apezetxeak eta apeztegiak final aurdenetan kanporatu zituzten Etxeberria eta Azpiroz. Hurrengoan finalerrietan Rekalde eta Izpuru eta finalean berriz, pentsa ze finalerri irabazi zuten. Irribarria eta Lozaren kontra irabazi zuten. Eta Lizeak eta Garmendiak berriz, bi partida irabazi dituzte orain arte. Julen Alberdi eta Bernaola beraren kontra lehenengoa, eta Unai Amiano eta Sotinen kontra finalerdia. Beraz, bi atzelariak partida galduta daude txapelketa honetan, baina bata Garmendiaren ordez, bestea apeztegiaren ordez, hemen ditugu. 2 eta 3 urdinak aurretik eta dagoeneko sakez, bi tanto egin ditu apezetxeak. Azerantzuna. Ikaragarria izan da, Ikaragarria eta gaia, gaia zerrez eta intentzio guztiz gainera, Hortxe, errepikapena, begira. Gatza eman behar zaion pilota horri, eta gatza eman bakarrik ez, neurtu ere bai, angulo guztiak utorea izan da. Ze sasoia, ze gorputze, Txer, zuk hartuko zenuke, gorputz, hartu zuk ez, esan nahi nuke, lantzeko gorputz hori zure hartuko zenukela, zu bere gorputz ederra. Horrelako sasoia ere bai. Gorputz hori hartu nik hartuko nuke. Horrelako sasoia ere bai. Bernaola, bizi. Ongi atzeratu, Irazustabarrenak, eraman. Kerrez, atzera, nio, hori da sasoi hori. Ida zazpian bote. Agintzen, gorriak, ez da ongi jarri Bernaola. Eskatu, Aratzek. Ongi atzeratu, nio. Fresko, Alegiarra ere. Hortxe du beste aukera bat. Ongi aingeru. Sendo bi atzelariak momentuz. Sartu egin da apezetxea, luze jodu gantxoa. Berriz ere aurreratu, pasatzen utzi dio pilotari. Atzera Irazustabarrenak, goleaz, Lizeaga. Rote ematen dio pilotari, eta agintzera pasa, ezkerrez jarri da. Eta erabakirik onena izanak asko zabaleratu delako pilota, baina konfiantza da. Bila joan da. Gustatzen ari zaiten Lizeagaren jarrera, Naiz eta jotzailea izan, erasokor. Usat. Horrela da bere jokatzeko era, eta ez zitir bitzen hori adatu urdunik. Baina askotan lasaiago jokatu edo zentzu onditxeagorekin jokatu, baina bere esentzia hori da. Erasokorra izatea, jokatzea, eta hori ezin du galdu. Gaina. Begira horrein ez, ere gantxo autorea, ojadarekin erantzun, apezetxeak bera joko du pilota, baztertu egin zaio, ai ama. Ez du zortea lagun izan, alako pilota eraman, eta gero aukerako aztuenean, kale, baztertu zaio lako.
hor nahiko lo harrapatu egin haut, inako horrekin, ez da azkarri bide egin haut, eta gero hortez, ezkerro masotu zaio apezitzari da ezin eraman. Lehentxeago jotzeko pilota zen akaso, baina ez du asmatu, Goizuetarrak aztia da horra aurrean, efektorekin ere kontran nola erantzun dion. Ezker gantxoa ongi markatu izan da, baina urrundik. Erasura egarro da apezitzari. Aurretik gorriak, berriz ere, 4 eta 3. Lizeaga sakean, hau ere Baikorekin ari da, Asier. Ez etxe Asperekin ari demezela, Baikorekin Lizeaga. Naia profesionaletan du, ez dakizuk ez duzuken zitu berarekin, ez? Ongi aurreratu da pezetxea, baina ez da sartu. Ongi Bernaola, haure pilotaria da, lehenko hasten dire eskoko finalean ikusi nuen eta gustatu zitzaidan. Irabazteko zorian izan ziren lana eta baztertu eta oso pilotaria da bera. Bila Lizeaga txokoan dotore, beraman, zeinen ondo bota duen gorputza lurrera, Da, zeinen ongi kokatu zegoen Bernaola txokoa zintzen, Atzera, ez dute ongi elkar hartu, eraman Lizeaga, aukerako apezetxeak. Goizu eta guzti hemen dagoela, ematen du. Eta astigarra gardia. Eta ze tanto, Asier, ze tanto ikusi dugu. Publikoa, txaloka, ongi merezita gainera, zuloa bat zegoen, baina hain ongi egitea ez da erreza, Tanto negatik bakarrik merezi zuen gaur Tolosara urritzea. Ala xeda, 10 euro gaintzea, sarrera. Hori da. Ederra. Ongi aratzira zuztaren, hau ere afizionatu munduan urte asko daraman pilotaria da, pentsa, ni berarekin ere konzitu. Eta hori igarri egiten da, esperientzia hondiko pilotaria. Eta aurrerari gaztea duntzat, oso ongi etosken dira. Goixo baietz. Zer nahiago izan dezu, jotzailea edo sendoa, nik askotan ikusi izan zaitut Jon Erasunekin jokatzen eta hura sendotasunean man berruan, hura zen. Bai, zelantzari, bai. Oso ongi eramana, gaiztoa zen, baina zein ongi eraman duen Bernaola. 2-3 eta 4 momentu honetan markailua. Eta Bilboko Deportibon, 13 eta 9, Elorrieta Zabal eta aurretik. Hori ere puntu garrantzitsua ba, pentsa Ezkurria eta Rezustak 6 puntu dituzte, Elorrieta Zabaletak 5, Laso eta Iztu eta hor dira. Aurreneko postuan eta lehen biletan sailkatzea garrantzitsua. Eta Iztu da ipatu duzuela, hementxe da, frontoian Iztu eta Eke Aztora ere bai, hauek ere gesturatu dira. Halaxe da, bai. Orain honetan Lizeak luze jodu bolea, bizi-bizi eta hien tartera joan da, eta hau ere egindako tantoa, lehen aipatzen genuen, bolea motzak, luzeagoak, eta hau bolea bikaina izan da, Asier. Eta bi aurrelariak aditzezki dute, bereien armen berri ematen. Orain arteko bi partiekin alderatuta aurrean joku gehiago ikusten ari gara. Bai, asko ez gehiago. Aipatu dugu lehen partidan atzelariak izan dira protagonista nagusiak. Bigarrengoan esango nuke, aurrelariak ere luzetxo. Eta lehen zaipatu dugu Asier, bote oker bat egiterakoan luze egiteko aukera bazela, hemen ez da aukerarik, bote okerra egin dio, eta luze sakatu du. Hasiera honetan, berdinketa gabiltza Jaun Andreo. 2, 3, 4 eta 5. Hor konzentrazio falta apur bat bai inoten partetik, bote txarra egin dio eta uste irudipen nahi eta joan dela pasa egitera. Hain errez pasatu du, zazpiter diare pasatu du. Baina gaia behar da, bote txarra egin du, errez egin du bai. Apezetxea sakera, ezker horma baliatuz, motxean. Momentuz Lauterriko sake estilo egiten ari da Goizuetarra. Ezkerra ere sartu da, nik uste laguntzea sartu dela, erasora joateko baino.
baina utxe egin du. Nik uste hor luzean jo nahi zuela ezker gantxoa, Aratzi pilotaka bat kendu eta ina Zabalean behartzeko. Beti dira antzaiak horiek, urrutitik, Nikak finkatu gabe zituela jo du eta ez du bat ere gozatu. Halaxe da, ez du bat ere gozatu eta min hartzeko izaten dira pelota horiek ederrak. Berriz ere aurretik marka Joan Gorriak, hortxe dabiltza, tanto batez aurreratu, gero berdin du, batez aurreratu, berdin du, ezin dute ies egin. Eta berriz ere olatuan sartzen diren bi aurrelariak, azken hiruzpalau tantoak gutxak izan baitira. Ikaina. Haze gantxoa. Hori da gantxoa. Sake errematea, beti ala eskatzen dugu dut eta, Oitik bera, anguloak bika bilatuz. Batez ere ze angulo eman du hori, Ze angulo. Hori zago harrapatzerik, bestan egon dara. Gaina izan da, motoan ere ez. Ezker gantxoa hain goitik harrapatzen denean, pilotak hartzen duen anguloa. Bigarren botea bitik aurrera. Gainera goitik harrapatzea oso izaten, honek oso goitik harrapatzen baitu. 2 metro izango da eta gainera besoa gora luzatuta. 3 metrotik jotzen du pelota eta goiti bera gurutzatuan. Ez ere, eta pelotari gehiago jaizten uzten baduzu eta kostau botik jokatzen baduzu, jada ezin duzu angulo hori eman pelotari, orduan aukera gehiago definitzen ari denan pelotari entzako. Partiduko bigarren sakea tantoz lortu duena Lizeagak, apezetxak 2 tanto baitu sakez eginak, beste 2 Lizeag ere bai, eta azkeneko minutu hauetan Lizeaga bera, baba giltzetik ateratzen, sakez zein sake errematean, beste abiadura bat ematen dio pilotari hasier. Bera sartzen ari den, erritmoa bera markatzen du, duguna ez, beste ez dira bat ematen dio pelotari, badakigu, honena bezalaxe garren ere egiteko gai dela, askotan, ebakitxarrak edo urrutitikan oso zaiak egiten alegintzen delako, eta horrek ikuskizunaren parte ere bada, ez? Eta horrein gozbentzat alde egiten ari da, aldeko ondo doazkio eta jarra dizela. Eta atxeden ikusi dut, platanoa jaten apezetxa, duk ere maite zenuen, ez? Ez ditzen zalea. Beste bat dut goruan. Lau ostordu lehenago bazkaldu eta beti tipa utxik, aldela utxik. Batzu badira, bai platanoa jaten dutenak eta apezetxa bera ere ikusi dugu platanoa jaten. Oinatz bengotxa bera askotan partida bera horretik. Berriz ere, bizi-bizi sakea, ongi orain honetan irazuzta horrena. Agintzen, Bizkaitarra. Momentuz ez, Bizkaitar bakarra, gaurko jaialdian, Ernaola bera, Mañarikoa. Operako apezetxeak, hor eramango du Bernaola, hor sekulako konfiantza dauka. Bai. Eraman ez ezik, kendu ere bai. Ongi eskatua, ongi utzia eta ongi gozatua. Ez usta harrena, azpiterritik, ongi. Sartu egingo da, begira berriz ere. Eta eraman! Ze pilota eraman du. Paretarekin, bainat. Kuskizuna. Baina ondiko tantoa. Hau ere, goiti bera jokako ze gantxo izan den, Hau pilotaka bikain ikusi ditugu. Eta besteren zigen. Lehen esan duzu orduak sartzeala sekretu eta ikusten da, orduak sartuta dagoela, Berriz ere pilotaren bila. Ez da ongi jarri. Atzera Bernaolak. Apezetxaren defentsa ere nabarmendu beharrekoa. Aipatzekoa. Eta ze gutxi behar duen erasora pasatzeko. Zabaldu baina ongi aurreratu eta bera erasora pasa. Barruan ote? Bai, barruan da. Hori ez. Ongi bildu du botiboleaz, goiti bera ezker hormara eta garai deseo gian tira dio golpea Bernaolak. Tanto bikaina. Eta meritu ondiko tantoa aurrelari guztutarra joatu dena. Dudari gabe.
aurrena defentsan fin, eta erasurako aukera txikina izan duenean, aurrena ezker gantxoz behartu, eta gero motibola izan behitu. Bai, jauna. Bi atzeleak seguru eta bi aurrelariak ikuskizu polita eskaintzen ari zizku. Orain arteko finalik onena, gaurko arratsaldean. Adin hauetan ere akaso gertatuko da, orain arte ikusi dugu urduritasunak eta eragin diela pilotariei ez galtzera jokatu dute, bueno, ez guztiz, baina ez galtzera, baina adin honetan ja zerbait nahi duenak ez galtzera jokatzea ez du nahikoa. Batez ere bi aurrelarien kasuan, ongi jokatuta irabazteak balio die hauei, enpresa profesionalekin entrenatzen ari direlako esan nahi. Zerbait espeziala erakutsi behar daukazu eta enpresak ez normalean ez du bilatzen irabaztaile bat, baizik eta ikuskizun. Bai, eta enpresa bilatzen du pilotazalea nahi duena. Hau xelen aipatzen zenuena, egin eta galdu eta egin. Orain ere esango nuke behar handirik gabe ez, urrundik olea sartzean du dago, baina batik metro batera, 2 metrora jo eta jarrai dezako pilotu. Ongi ipatu duzu, ongi laburtu duzu, baina bera halakoa da eta tanto onak egiten ditunean txalo jotzen dugu eta egiten ez ditunean, dago besterik. Partida berdintzeko aukera urdinentzat. 3 tantoko abantailatxoa lortu dute gorriek, baina dute aprobetxatu eta sakean apezetxea, pasatzen utzi. Gora, joan zaio Urnaolari, esateren ondo, sake gaiztoa zela, baina halako konfiantzarekin erantzun dio, baina gora. Bikain, erantzun bikain izan da, baina gatiko joan zaio. Hortzinakoa, markagailuan. Berriz ere berdinketa, 2, 3, 4, 5 eta 8, ez dut norrek amore eman nahi. Eta Lizea berak duela sake aparta, abiadura apartekoa, baina Lizeak 2 ditu sakez eginaz, eta apezetxeak 3. Ere ongi sakatzen du. Oso ongi. Azpitik ateratzen ari da. Berriz ere azpitik, oraingoan airez erantzun dio. Barruan, bai frontixean eta bezkerronan, larri zen baina. Atzera, Aratzek. Atzera berriz ere, ongi, ira Zustabarrena. Bi atzelarien papera esango genuke dela, isil-isilian lan zikina egitea, alik eta gutxien galdu, eta hor izkutuan egotea aurrelariek partida erabaki ezaten. Hori da, eta aurrelariek untuzten horiek betetzea. Hala da. Txokora berriz ere apezetxea, erratuta dago txokorretan, larri zen, baina barruan. Aingeru. Ederra, etaka dago. Zazpian pumpa, amarretik Aratzek eraman ezkerrez. Lizeak aukerakoa. Txokotik txokora. Ongi apezetxea, eta bizkorra ditu gozuetarrak. Eta pilota ere jokatzekoa, senior maileakoa izateko jokatzeko pelota. Eta 8 ederra du gainera. Zabalera joan atzen zuzenean Lizeaga, kontraera son ederki, boleaz, kendu buruak. Ederra. Ze abiadura. Eman dio. Ikeragarria eman dio. Kanpotik akaso ez da, zematen baina. Ikeragarria izan da, hori da ziba hori. Ben ikusiko dugu, zuzenean txokora joan atzen, kontraera soan zein ongi, eta hemen, hortzen apezetxea, baina hankageldian hanketara etorri zaio pelota, ez zuen aukerarik eta hartzeko ere. Atzerak atera du. Ederra tantoa, eta ikuskizun politia eskaintzen ari dira bai, lau pelotariak, atzelariak, sendo, aurrelariak galdutako pare bat baituzte, baina nahiko inspiratuta jokatzen ari dira esango genuke eta publikoa pozik. Horixe garrantzitsuena. Horixe aipatzen nahi jaialdi hasi dela ja 3 ordu igaro dira, baina esango nuke, jende gehiena orantxe dagoela. Bai. Seinale hona da hori. Jendea gustura dagoen seinale? Bai, hau beto. Halaxe da, bai. Ez du inorrek aldegin eta gainera gehiago etorri. Ikusi horra, Ez da sartu. Atzera Bernaolak. Bernaola ederki luzatzen pilota,
Oso ongi egiten bere lana, Ongi irazuzta horrena ere. Jokoan sartu apezetxea, ongi boleaz. Eta ongi itxaron dio, baina ez eskuan sartu pelota. Bederatzena, marka gailuan. Esango nuke bi aurrelaren artean, ez dira handiagoa duela, Inautek, erasurako. Beste abiadura bat. Baina segurtasun handiagoa duela apezetxea defentsara. Partida politia ikusten ari gera, ez dugu esango oso gogorra dijoanik, tanto gogorrik ez dugulago ikusi, baina hemen ere fisikoak zer esan izan dezake, bigarren zatitik aurrera. Eta hementxe markagailua bederatzen dugu, eta Bilboko Deportibon, Ezkurri eta Arasusta 14, Elordi eta Zabaleta, ez horren beste. Bai, ere kontua gogor eta kontu garrantzitsua eta inork ez du galdu nahi. Sakean, apezetxea, bolea zerantzun, Lizeaga. Zerantzuna. Eitarean jarri du. Ongi aingeru ere. Ongi, ezker eskuin. Goiko losan nola jartzen duen pilota. Geratu ere gaude. Bolearen bila Lizeaga, sartu egin da eta Zabalera jo gainera. Baina bizkorra, hanka bizkorra egitu apezetxak, ongi prestatutako motila ikusten dago ere. Honen aita ere afizionatutan 1000 partidu jokatutakoa, 1000 gora. Lehengoan esaten zioten, baina eta apezetxari Diario askoko lehenengo torneoa, bere aitagira bazizuen. Bera, Ormabikoa jodu apezetxeak, ez honegia, baina beste Ormabiko batekin kontran nola erantzun dion. Lizeagak oso politia hau ere. Oso politia eta inor gutxik espero zuena hori, eta hori du Inautek. Denok espero genuen zerrizta batekin erantzungo zuela Ormabiko horri, baina berak ere beste Ormabiko batekin erantzun du eta denok apezetxea bera ere harrapatu du. Duen asko falta, baina Lizeagaren pelotakadak beste abiadura bat daramate, hori ikusi egiten da. Pilpilean dugu partida, ea lan erdietara aurretik norra ailegatzen den, zein bikote iristen den, atxeden setean ditugu, eta bien bitartean zozketak egiten ari dira pelotalekuan. Bi bazkariren zozketa, hartuko genuke, Ixier? Inateke. Hiru aberotzen ari da Tolosako Beotibar pilotalekuan. Publikoa gustora, frontoi barruan nola ez. Gustora egoteko moduan gaude bai. Miguel Soroaren oroimenezko 11. ekitaldiak bildu gaitu hemen. Eta ikusiko dugu, historikoari begira egon garenean esan dugu, 10-tik 8 pilotari profesionaletan izan direla, edo direla, eta ea hemendik jauzia nortzuk ematen duten urrena. Bai, nik uste bi aurrelariak boleto asko dituztela. Etxea azperekin eritzen dela. Bera, urrenengoa esateko tamentzat gurutatzetik gertuen, eta baikoren kasuen, txea biltza ez. Miano, Inaut Lizeaga, eta orain bueltan dagoen, Zubizarretaren naia. Hori da, lesionatuta egon da, Zubizarreta bere ere, baina publiko da. Maila handiko pelotaria, eko beste bat. Sakea, hiesein dago pilotak, zuen ba, misterio handirik sake honek, duen misterio handirik ez. Ez baita indarra handian ateratako sake izan, horregatik eramatera joan beharrean zerbait gehiago egitera joan da Irazusta horrena, baina ez du jo eta
ies egin dio pelotak lan erdietan aurretik. Gorriak 11 eta 9. Bigarren erdia falta oraindik ere. Lan handiak falta dituzte. Erdi Franco Gotaberra txapelak bururatzeko. Sakean egin Lizeaga. Bizi-bizi horrengo, hau bai, hau sake gaiztu izan da eta hau eraman berriz. Zer izaten diren gauzak. Atzera Bernaola, gerri-gerrian jota. Zazpian bote, 10-etik, Irazustarna, gainean dau ere. Moztu pilota, ez du ezker hormaratu ordea. Ongi eskatutakoa, atzera berriz ere Bernaolak. Ze konfiantza ematen dion aurrelari bati, alako atzelari bat edu ditzak, Eskatzea bakarrik, gero nik aprobetxatzen ere bai. Alaxari da. Moztu, baina aurreratu egin da pezetxea. Olea zorain luze jo nahi zuen. Saiatu nahi du apezetxeak joera aldatzen, tantoaren joera aldatzen. Baina agintzen ari iragorriak orain. Eta badirudi pixka bat partioaren inertzia horretara bideratuta dagoela, Bere burua saldu du. Atzera apezetxeak. Aurreratu orain, txokoan utzi, eskatu Bernaolak, eraman, eta gaizto jarri gainera. Lizeaga orain. Ez da ongi jarri, baina barruan da pilota hori. Badu tokia. Ongi araz. Olea Lizeaga, bizi. Bernaola, hautik, ezkerrez, atzera. Tanto bizia benetan, balio du tantonek. Ongi airearen bila, txokoan, eta txapara joan zaio. Eginda zegoen, oso ongi joan da, oso ongi utzi du, baina ez da osatu. Oso ongi joan da, movimenduak ere oso ongi egin ditu, Dotore, eta merezi zuen egia esan, opa gainen izatea. Dotore izango zen tantoa. Bai, merezi zuen, baina tanto guztiek berdin balio dute hemen, eta tanto bakar batera urdinak, berriz ere. Alare ze ongi joaten den, hori faltan bota dut orain arteko partidetan eta ze ongi joaten den. Atzetik aurrera. Suabe, goxo utzi du pilota, ederki pausatu du, baina txapara ies egin dio. Berriz ere, euren pilota atera saskitik. Eta baina eta pezetxea, sakean. Luze, ezker hormaz baliaturik. Eraman. Zera, Irazustarnak. Piloteoan bi atzelariak. Hor da aukerakoa gainatek, bi pareta, ikusi egin dio. Eta ze ongi, Ikain. Altua dela, handia dela, baina mugitzen da. Sasoia zegoak hor. Bai, bazeok. Hala. Nabaririk. Eta haratzeko beste utsuak. Bai, gutxitan. Garesti ateratzen dira utsu hauek, luzera, eta ai. Ez dute partida berrintzerik lortu. Horretarako aukera bat zuten baina. Motibatuta ikusten dugu Lizeaga, Einaut. Laguna animatuz. Eta bere burua ere bai, noski, nola ez. Ez, tarritzekoa. Lehengo astean diario asko finalak izan genituen, Zumarrako udal pilotalekuan, eta gaur Tolosan ere, ez du inor galdu naiz, sake atera duen orain honetan, Zabalera, motxean, arriskatu egiten du, baina askotan asmatzen du sakean batipat, eta meritu handikoak, ematen du sake ez izan da, ez duela inbeste meriturik tantoak, baina bai, meritu handiko, tanto hau ere, Zabalera sakea eginda, ezin izan du ezer egin, Irazustabarrenak eta izarri puturen bat utzi du, baina eta lehortzeko eskatu, inork ez duen minik hartzen, horixe, ez genuke behar behintzat. Berriz ere sakean Einaut. Pote, arroa egin, eta pezetxea gairez lagundu dio, ongi. Zera, Bernaolak.
Eraman, airearen bila, berriz ere egoki. Eta ongi jartzen ez denean, ongi ateratzen ez zaionean, usten ere badaki, Asier. Orain sartu, Barruan. Kaina. Eraman du, apezetxak. Ongi, Urdei Azpikoarekin jota, garai batean esaten zen bezala. Ea, berdera. Bai, hoxe. Ederra, ingeru. Aipatzen genuen, gorriek bizkarra erakusten, orain, Amabikoaz bere burua saldu du. Bai atzean eta bai aurrean gehiago gozatzen dute pilota. Aingeru berare orain egitzea. Eta distira handiko atzelari bat, ez du esaten duguna garagarrizko pilotaka jotzen, baina bai oso esku gozoa eta beti izentzu. Naiz eta opari egin duen orain honetan, ez zuen misterio handirik pilotaka da horrek, baina opari egin du, ies egin dio, eta bizirik jarraitzen dute urdinak, bizkarra ikusten ari dira urdinak, apezetxak aukera gutxi du bere joko egiteko, baina lana ez dago beste sekreturik. Bai, eta hortxe da, bitantora bagarrikan. Partida oso irekia, bizirik. Halaxe da, halaxe denez. 3 ordutik gora, jaialdiak, baina pilotazaleak gogotxo. Partidako final honen azken zatia ikusteko. Bernaola. Huts, orain ere, azkenekoa halaxe huts egin du. Kerrez. Eta orain ere ez da ongi jarri eta oparia. Baina eta pezetxeak sakez egiten duen laugarrena. Sendoa zela, baina azken bi pilotakadak berak gutxe egin ditu eta galdutako hori etxek ditu, bainari harrek. Berriz ere sakera, pezetxea. Ezker hormaz baliaturik, oraingoan ere, motx-motxean, orain ongi moldatu da, Bernaola. Irazuztarnak, eutxi! Ea, nork agintzen duen, ongi aratz. Dominatzera pasatzeko aukera. Ederra, pilotaka da, ederra. Gainean da. Ea bainatek zer eskentzen dugu. Zera honek ere. Bizi jodu, Nio! Biziat, edo zaio, Asier. Oso bizi. Eta goiztu eta erreak erotu beharrean. Txaloka, nola ez. Beste berdinketa bat baitugu markailuan. Larritxa marribili dira urdinak tanto batzuetan. Baina berriz ere berdinketa, 2, 3, 4, 5, 8, 9, eta 13. Bizpairu tantoko aldearekin ibili dira gorriak, zirudien, eina hot espiratuta zegoela, baina Bernaolak 2 opari egin ditu, eta orain, baina eta pezetxak atzean gortutako tanto honekin, 13 ezarri du, berriz ere 13an, komeriak. Bai. Hau lehenengo pasatzen duena gire baziko du. Hala esaten du, esaerak, ea ala den, ea nor pasatzen duen. Aurreko bi finaletan horrela izitzen da gainera. Bai. Amairuan gaile ditxoa. Amairuna ez dira egon behintzat, orain honetan bai. Erresto egin duen sotamanoz. Orain arte paretarekin, ezker hormarekin sakatzen ari zen, apezetxea orain honetan. Zen sakadu, baina sotamano. Galanta izearena. Deja zabalera. Iraman. Sartu egin da, laguntzeagatik gehien bat. Atzera, botez jartzera bagi du, komeriak, bederatzean. Izango du, azpian. Ezkerboleaz, Asier, ez du esmatu, ezkerboleaz ere izango du, konfiantza, baina zait oso egoki eruditu. Ez, netzako, honenak inu egiteko pelota zela. Aratzi itxu amazi joan txokora, pelota goitik bera etorri da zen. Bernaola ederki gozatzen ari zaio eta aratzi utzi zen bazion.
tantoa egine izango zuela edo hurrengo pelotaka da oraindik eta eskurago izango zuela. Aspaldiko partez urdinak aurretik ditugu, aspaldiko partez. Eta ea, krisialdi honi irtenbidea topatzen dioten horriek. Hirugarren tanto horretan geratuta daude, eta zerbaiten premia badute. Motx-motxean berriz ere. Aztuen, bila joateko aukera, baina ez da usartu. Atzera irez Ustabarrenak. Orain ere bai. Aragi. Baina zabolean itxaroten dio askotan. Bai. Karre zagutzen dute. Txura denez. Eskatu Aratzek, pasatzen utzia Pezetxeak. Gorputza giratuta atzera. Partiago pilotak aderik onena. Eta ematen du dinamika pixka bat aldatzen ariote diren, begira. Ez Ustabarrenaren pilotaka da. Ea, bainat, txokoan oraingoan. Ongi. Defensan, Ezeaga. Atzera. Iparetarekin, bolea zerantzun. Ez du asmatu Pezetxeak. Erdian utzi baitu, bere burua salduz. Iraz Ustabarrena. Tortzitik, Gerriko ere askatu zaio, Aratzi. Eta gora, Ezeagari eta ai. Komeriatan dabiltza gorriak. Lanari usten diote urdinek, ez dute aparteko distirarik erakutsi, baina lanari usten diote eta gorriak beragari dira. Utsu egiten, Bernaolak pare batok pari egin ditu. Pilotaka da batean, gero Saker restoan ere bai. Lizeagak txapa jodo batean, gero ezkerboleaz ez du asmatu, orain honetan gora ies egin dio. Eta opariak eta bitanto zaurretik urdinak. Aipatu dugu ez, partidaren lehen zati horretan horiak agintzen ari zirela, baina urdinak eutxi eta eutxi itantora, hortxe mantendu dira, eta orain gorien opariak etorri direnean, itanteko aldetxo hartu dute, berein alde, eta momentu oso honean gainera. Momentu oso honean, bai, orain eusten saiatu beharko dute, eta gorriek konfiantza berreskuratu, errezta erresa izaten, ala konfiantza galdu eta berriz berreskuratzea. Nik uste orain atxeen alditxoa eta gero tanto ez ere esan izango duela. Tanto garrantzitsua izango dute jokoan, ezpairik gabe. Eta gero kontuan hartu beharrekoa da, eskuetatik eta ere zer moduzute dabiltzan mutilak, batez ere bi atzelariak partidu asko joatzen dituzte hauek. Aratze gainera esente sortut izan du eskuetatik. Azken tanto honetan, ditu partiduko pilotaka honenak, eta hori beti herri hona da. Eta Bernaola ez dut uste inigo aratzori duen eskuetatik. Ez du ematen behintzat. Eta Bilboko Deportibon, 19-15, Ezkurrieta aurretik, aldetxo hartu dute. Hortzi eta bi atzetik joan dira, baina erreakzio bikaina, baina da Pezetxea, ezker hormaz berriz ere. Ea pilota ona hartzen duen, ez, baztertu egin zaio, atzera, Aratzek. Eta pilotak gastatzen ere ari direla ematen du, eta hori urdinen mesederako da. Kanpora, kanpora. Estiratxoa bai pilotak da, baina lehen esaten genuena. Kontroli gabe. Eta badu azkie. Aipatu dugu, tanto garrantzitsua zela. Eta... eta mairu eta horrein sakea. Sakea eta konfiantza galduta gorriak.
Sakean, baina eta bezetxea eta kanpora Beretxeak. ies egin dio berriz ere oparia eta opari asko egiten ari da, ez baitira, tanto asko egiten ari urdinak. Ez, aipatu duguna, ez? Hauxe du inautek, ez? Honena eta txarna egiteko gai dela eta horixe, pena, bai, orain ari handiak momentu garrantzitsuan gainera. Eta txorakeria irudituko zaia inbat entzuleri, baina 13 tanto honek badu zerbait, edo nik ez ez. Alperrik hitz egiten, 13 eta 10 aurretik joan dira. Azkeneko 7 tantoak urdin izan ditugu. Une erabakigarrian sartuta dago, urrengo 2 tantoek urrearen balioa dute, edo sartzen dira partidan eta bizirik eusten diote korriek, edo hanka eta erdi txapelaren bidean dituzte urdinek. Motz gelditu zaio nahiko egin du, pilota ederra du, baina Azkarra gero ere. ez da asmatzen ari, Ez. ze horietan, Eskatu Aratzek, eta Aratzek bai egin duela beti gora nabarmen. Bai. Eta oso berea du hori, Bai. Partidetan sartzeta Kosta, ziran Gozakaitz. Oso diesela dela Bai, esango genuke. bai. Eta normalean Martijaren antzera, apurrat. Martija bera ere partidua mailetara hautu guztera. Eta bazen garaia, azkenean egin dute tantoa gorriek, hainbeste behar zuten tantoa. Beharrezko arnasa emago dit tantonek. Ongi egin du jokaldia txokote txokora pezetxeak meritu handiko defentsa erakutsi du Lizeagak eta gero Bernaolak haze bolea jo duen, Zabalera. Erasoarekin erantzuten saiatu da pezetxea, baina kanpora ies egin dio Zabaleko Ñakuak eta orain ikusi egin behar, sakea, abiadura, gero eta pelotakada gutxiago jo tantoan, hobe gorrientzat eta Lizeak horixe baliatu behar du, sakea, sake errematea. Hori da. Aprobetxatzen duten orain. Ez dut ikusi pilotarik aldatu ote dutenik, pentsatzen dut baietz aldatuko zutela. Begira, Zabalera, motxean, baina berme hondiko pelotaria da, Azpien jarri du. Ia dominatzera pasada. Hala. Txokora eta berez ere txapezetxeak ederra Bai. zen hau ere, baina akaso hainbeste arriskatzeko premiarik ere, Bai. lehen esan dugu, ikuskizunare hemen nahi dute eta... Bai. Erremate bikaina izan da, eta autor egin du. Agian esakagi, behar handirik gabe, bai. Baliteke, baina... Beti izan duguna, gainen izan bazen txabatuko genion. Esate genuen, Bizpairu tanto behar zituztela gorriek eta hortxe dira partidan sartuta. Sakea, luze, txaiterdian bote, esoak uzkortuta, baina eraman. Pilota zailera sartu da Lizeaga, atzera orain, eraman Aratzek, ordu beste aukera bat. Barruan, bai, eraman, atzera, pezetxea bera defensan. Eraman du. Urraola, eraman, Beñatek, sartukote da ez, pasatzen utzi, atzera Bernaola, aire hartuko du Aratzek, eraman, golea Zabalera, baina betikoa ez gara aspertuko esatez, ama, opari gehiagi, Baltasar edo zertaz, azorratu zaigun Lizeaga. Gainean izan ezkero, bai polita, bai zoragarria, baina... Baina izan bazen frontu jaruriko zen, baina... Amazazpita amabost, atzetik, tanto oso garrantzitsua. Opari galanta. Opari galanta, bai. Berriz ere 3 tantoko abantaila urdinentzat eta hauei tanto egitea garesti dago orain erakutsi duten zela, beraz. Ez da erresa izango haue finala galtzea. Airez erantzun dio, pezetxeak eman dio, atzerak atera du. Eskatu Aratzek eta atzeratu, ongi. Ongi egin du. Pasatzen utzi dio.
Lizeaga bera atzera etorrita, goleaz laguntzen. Bien tartera nahi gabe jotakoa, ongi modatu da Lizeaga, Aratz. Herriko lotu gabe dauka, baina lotuta dagoena bera da. Frontoiari txatxita ari da, ez du pilotarik apenas galtzen. Nahiko lan orain. Sotamano, zurda jazpikoarekin, gainean dau ere. Ez du aprobetxatu, ez du bateria aprobetxatu Lizeagak. Eraman Bernaolak. Atzera, ezkerrez nola luzatzen duen, Eta tanto, nola luzatzen duen ezkerrez pelota pezetxeak eta hain handia ez izateko songi luzatzen du. Bai, oso bizia da, ikusten zaio, mutil bizia da eta bere bizitasun hori badaki pelota ditarkitzen eta oso bizi ateratzen du bai. Era bizi biltzen da eta pelota ere bizi biltzen du. Emeretzi eta 15, urdinek aurretik, lautantoko abantaila zertzen nion, Xier. Ez, emeretzi eta 15, hori txizetan egoan eta... Alde handia, garai alde handia, bai. Jendez lepo betea dago Beotibar, jendea zutik, hirugarren partio honetan beteka da izugarria frontoian. Justo ematen da, ona etortzeak. Beñat, sakean. Ongi erantzun Bernaola. Atzera orain. Espaldian tantorik galdu gabe Bernaola, ongi. Antxo, ongi gurutzatua. Defentsan erreztasuna handia du, rindarra handia dago gorputz horretan. Eta harin mugitzen da gainera. Txokoan, somotel utzitako eta berriz ere begira ezkerrez no jarri duen. Atzera irazustabarrenak. Antxo orain, diurritu gabe baina bizi. Apezetxea bera, ez, utzi egin dio. Bende jadagota du alako batean, baina orain ez, orain asko alio du tantoak utzak. Antxoa ona, baina hortzen Lizeaga. Eta nekeare igartzen da, ja, Ai. Eraman, ire zustabarna, nahiko egin du. Atzera Bernaola. Tentsioa, nekea, presioa, txokoan. Eraman, lehenengoan. Ze pelota eraman duen, hau da katu hau. Bere uro saldu hor. Katu baten moduan mugitzen ditu hankak. Atzera, Aratz, ezkerra irez, bosterritik, ongi, zabalduz gainera. Eta defentsa honegin behartzen diote. Berriz ere hor da. Airearen bila hor, Sotamano Aratz, atzera, tantonek urrearen balioa du, aiaiai, Lizeaga gezin. Txokoan bikaina. Frontoia gerori behar du, begira, armailen itxura. Horietatik asko eta asko Goizuetarrak eta zer nolako posta lehenengo partida galdu dute Goizuetarrak, baina ematen du bigarren honetan oso gertu dutela garaipena, denak ere lerre eginda, nekatuta. Azte irudia, Einaut lurren eserita eta Aingeru eta Aratz ezkerrumaren akurtuta. Partida ona ikusten ari gara, akatsak bai, baino detaile bikainak ere bai. Akatsak bai, baina tanto bikainak adantzari gabe jaialdiko finaliko nena, nire ustez bentzat. Eta ikuskizun oso polita ikusten ari gara. Ikuskizun oso polita, dudari gabe, armailek ere jantzi egiten dute ikuskizuna. Utxitik gehiora joan gara. Hala da, bai. Eta beteta joan gara etxera. Beti gora, galtzera. Horren bai, Anizeto Lazkano Bizarri arrastoak tendu ditu, frontoitik eta bi tantora bestetik ez dute garaipena urdinek. Pentsaba, Guarten txapeldun izan zen Lauterdia Beñat Apezetxea, Diario Askon ere txapeldun, eta oso gertu du. Ogi berri Miguel Txorroaren oroimenezko txapelketa ere,
Bi tanto besterik ez dituzte falta horretarako. Kerrez, apezetxea, atzera, txogodi txokora, zeinen dotorea, pelotaka da, eutxi Bernaulak nahikoa egin du. Ez da ongi jarri apezetxea, atzera Aratzek, konfiantza zago, alegiarra, aiztoa zen, baina ongi atera du. Zabaldu, hor Lizeak indarra dauka, Aixa, biltzen ditu pelotak, makina bat pelotari ezautzen ditu, kontragatxatik arazoak dituzena, baina honek ongi biltzen ditu, erraz. Eta Urdina beti gora egin duten abarmen, defentsari esker atera dute aurrera partidua, une kritikoetan, eta azken tantoetan apezetxa gainera luzitzen. Eta bizkarra erakusten Aratz. Eutxi Bernaulak, nahikoa egin du. Berriz ere Aratzen aukera, apezetxa serre bere buruarekin. Bestelako ongi jarri. Bizkarregi aiatzen ari da. Bai. Lizea, jokoan sartu behar. Eutxi Aratzek. Lizeaga, Aixa atzera, Aixa. Eramango du. Eta ere aukerakoan, gaizki sartutako pilota izan dago ere. Eta dominatu bai, eta Aratz lerre eginda dago, jokatzen ari da, baina lerre eginda eta denbora eskatzen du. Muskularki, eta egin arazoren batzuk ez zote dituen, ez du denbora eskatu, baina Eutxiko zio. Horra, mutila. Eta pena da, inauteko orain ere oparitxoa egitea. Jantzean dutzen zait, arkagaiu ustua izango denera. Tanto bakar baten faltan Urdinak, baina begira, lerre eginda eta hemen ez dago. Erriketarik. Depositua reserban sartuta dauka. Irazusta Barrenak eta besteak ere ez da biltzaz. Aparteko zera. Txaloz, jendea. Ongi merezitako txalotxak, lau pilotarientzat, baina eta pezetxea sakean. Haze, oiua Goizuetarrek. Zerromaz baliatureak, partidak gehien txuenean bezala. Airearen bila, sartu eginda, ez du eskuan ongi sartu pilota, ongi Bernaola. Aratzek, eraman eta kendu. Bernaola, postetik. Osatu gabea, sartu egingo da, pezetxea, bizi, dejadaz, erantzun. Hor nahi du, kontrario gaizto harrapatu du. Eta pilota ikusten da, distira galdutunean pilotek Urdinek gora egin dute eta gorriek behera. Hori da. Bernaola, urrutitik etorri behar, ongi moldatu da alere. Pezetxea, ongi lagunduz. Jabatxo gora ederra da. Ongi pezetxea sartukote da, ez, pasatzen utzi. Atzera ingeru. Eraman eta barruan. Akina bat pilota zail eraman dituzte, bai Urdinek. Horrean zeinatzean, ederra. Ederra, eta hortxe bukatu du apezetxeak partida. Ederra. Dejada motzean egin beharrean bien tartera ederki, zabaletik zabalera. Eta ongi merezitako garaipena Goizuetarrarentzat eta Alegiarrarentzat, kurrikulumerako azernolako garaikurra, azernolako txapelketa. Eta publikoa ere erori beharrean. Guztiz merezitako txapela Urdinetzat, aipatu dugun bezala hasieran gorriak gehiago zirela ematen zuen, baina ongi utzi dute partidari dira arte, eta gero lanen poderioz eta pilotak gaztatu direnean, nagusitzen, Aratz beti gora joan da, eta pezetxeak bikain nazpatu du eta aprobetxatu du atzeko nagusitasun hori. 12 eta 10 aurretik izan ditugu gorriak, baina bigarren zatian askoz ere gehiago izan dira Urdinak, pelota gastatzen joan dira eta eurek beti gora egin dute nabarmen.
Bueno, zorionak, bikote. Eskerrik asko. 12 eta 10 atzetik lan erdietan atzetik izan zerate, baina pelota pixka bat gastatzen joan dira, zuek ere beti gora egin dezuen nabarmen eta bigarren zati eder baten ondorioz, txapeldun, bainat. Bai, duik ezin zuk santzun bezala hasieran pilotak seokin eta oso bizi zauden, eta pilota horiekin enautek eskun sartzen badu behintzat berari kontra oso zaila da, ze aire botera denari eman iten dio, eta hasiera baten pilotan atzetik ibiliga, ez? Baina, bueno, gero pilotak egastatu dira, guke pilota motelo atere du geixo pisatzen zuna, eta biharren parten gotxi indu, eta horreri esker irazin du. Eta luzitzeko aukera ere izan duzu. Bai, bukaeran tanto poli batzuk egin Geinen defensan egin baina, bueno, tanto egiteko aukera euki du eta oso kontentu. Aratz, bagen egin gutxi galtzen zenula eta gaur berriz gutxi duzu, oso gutxi galtzen dezula eta bukaeran gaina gozatzen ikusi zaitu, bizkarra erakusten eta disfrutatzen. Bai ez, bagenekin gure parejan doai haundinetakoa, aguanteo izala, oain arteko partidu zitan iguala indegu ez, hasieran beak indar gehiokin, da txispa gehiokin, beak dominatzen ziguen, gu segi eta segi, markadoren bagenekin hor segi beharra enekela, eta eutximen poderio hortan, azkenen tanto gure alde eroitze ziren, da bukaeran pelota gaztautakonek gu geixo gozatzen denun, beak ezin izatezen hainbeste moitu pelota, eta azkenen gu nagusitu behaz. Maratoi baten modukoa izan da txapelketa zuentzat, final 16etan elkarren kontra izan zineten, zuk irabazi, baina gero ordezko lanetan sartu zinen, atzetik aurrera, finaleraino, finala irabazi, eta bera, etxetik 2 kilometrora, zure kurrikulumera ze txapelketa erantzi dezun, Aratz. Bai, txapelketa oso politi izan da, ez? Azkenen suerte pixkatekin bai, hasierako partidu ezuk esan duzu bezala galdu ingenun, baina beste aukera bat eman zitean txapelketan, pena, mina hartu zula beste atzelarik, baina hoxe, nahi tokia utzi zitean, eta alare partidu asko gaditu, ez? Laugarrena izango zen, eta denak gorra gaina, eta azkenen txapela lortu dut, eta oso guztua, ez? Bainat, Uarten kanpeon, Lauterdin, diario asko irabazi, gaur irabazi, urrengo pausoa debutatzea, o zer da urrengo pausoa? Bai, hoxe, oaindikan debutatzeko asko gelditzen da, oaindikan mejotzen 6 barra do, oain momentu hontan gustorei naiz, oaindikan mejotzeko asko do, eta egunan baten aukera maten badiute ongi, eta bestela hemen seituko du afizionatutan. Hoxe da, filosofik egokinaz. Eskerrik asko bikote eta disfrutatu. Bueno, inaut, ez dakit kamarak biok batea hartuko ote gatiun, baina, bueno, saiatuko gara. Ongi hasi zeate, inaut, 12 eta 10 aurretik pelotak distiratxu zeuden, gero gastatu egin dira, eta zuei ere kosta egintzaizue eta opari gehitxo bukaeran, ez da? Bai, hor, ikusi zuen zela hoxe. Hasieran hoxe, pelota txispa gehiokin da bizitasun gehiokin zehola, bueno, gu hobeto. Bernaula eta behian nik aurrean parea dasmatik jut, eta besti inkomodo jartzen, ez tekit. Baina hoi da, geho behaiek zehartu pixka motel duanian eta pelotak eta behaiek asko asmatu Aratzek asko goio, bainatek aurrian asmatu eta holaxe, markadoria. Detailea errageak utzi dituzu alare, galdu indituzu hor ezker boleaz txokora eta bat eta beste, baino gantxoz ikusten da, lanketa handia egiten ari zehala, mutila handia izateko defentsan ere oso harin muitzen zea, eta bueno, beiti gora zoaz, gaurko partidak kenduta ere, beiti gora zoaz. Bai, bueno, beti gora, hola, junbiar du persona, beti gora, beti. Eta bai, hor bi txapa joituten oik azkenek goik, eta gero hori irure ni bota etuten oik, erdi pare hortan gui gainetik garri zaizkibu momentu batean gure falluekin. Baina, bueno, behan merito guztikin irazi, eta zorion dut aurrera. Earki, inaut, hori da filosofia, mejoratzen segi, eta altxa burua, eskerrik asko. Irudietan hortxe ikusten dituzue. Antolatzaileak, babesleak, ordezkariak, eta ea ba, txari banaketari ekiten diogun.
Gogoratuko dugu, juvenilen mailan Etxaniz eta Figueroa izan ditugula txapeldun, Salaberri anaien kontra, 18 eta 15 emaitzarekin promesen mailan. Berriz, Mikel Aramarrik eta Asier Balerdik irabazi dute 22 eta 14 Oier Ibarluze eta Ander Garmendiaren kontra, eta elite mailan ikusi berri duzuen bezala, Eina Garrizitxak eta Aretz Irazustabarrenak irabazi dute 15 eta 22 Eina Utelizeaga eta Ingeru Bernaolaren kontra. Hortxe, Salaberria anaiak irudietan opariak jasotzen. Hortxe, Salaberria anaiak, Ikiak, Goizuetarrak merezitako kopa jasotzen. Angel Mari Peñagarikano bersolaria hautezpen lanetan bertsoak ez ezik hautezpen lanak egiten ere baitaki Albizturko pertsonaia historiko honek Isastegi sagardoko botila batzuk ere bai, gazteak dira baina hauek sagardoa edateko edango dute bai. Podiuma ere, polit askoa, igarren postuan Salaberria anaiak eta ea bat. Podiumaren lehenengo postura igotzen diren Etxaniz eta Figueroa, deitu dituzte Etxaniz eta Figueroa. Bata askoitiarra, eurek esaten duten bezala, bestea berriz Lodosakoa, naiz eta Lazkako Lapke pilota eskolan diharduen. Biak ere mutiko ederrak. Etxaniz eta Hugo Figueroa. Sandoan izetok, baina gogoraraziko dizuet, eskerrik asko razaltzen diren ordezkari guztiei, babesle, eta dena delakoei, eure gabe txapelketa ezinezkoa izango litzatekelako. Etxaniz, oraindik ere kadete mailako pilotaria, maila hundikoa. Hortxe, merezitako txapelak burura, txapeldunak txapela behar du buru gainean, eta merezitakoa txapelak. Eta sari ematen ikusten duzuen gizon hori betaurreko duna, Soroaren semea dugu, Miguel Soroaren semea hain zuzen ere. Familiak ere ez du galdu nahi, Bintaren omenezko txapelketa honetan eskaintza. Juvenilen mailako sari emateak bukatuta, promesenak jarraian, Ibarluzea eta Ander Garmendia podiumera bidean, bigarren koskara idutu dira hauek, ongi ekin dieten finalari, baina bigarren zatian asko dutu dira kontuak eta Arabarri eta Balerri gehiago izan dira eta merezita gailendu dira, baina hauek ere txapelketa ikaina jokatu dute Lazkako ordezkariak biak eta ezoikoa bada ere biak ezkerrak. Hartzarren irabazi zuten elkarrekin, baina gaur ezen izan dute txapela errepikan zorixe. Hortxe irudien. Txapeldunak, Aranbarri eta Balerdi. Txapeldunak ere deitu dituzte eta hortxe koska gainera igotzen Mikel Aramarri eta Asier Balerdi merezita jasko dituzte sariak dudarik ez da. Promesa mailakoa txapeldunak Eskabaziones Peruren izenean bertako bi alabak sari ematen
eta alkatea Andu Martinez de Rituerto, Tolosako alkatea eta Soroaren semea txapelak jazten. Irudi polita askoa. Orain, elite mailan, azpitxapetunak, Lizeaga Bernau. Lizeaga Bernau. Eta elite mailako finaletan ikusi berri duzu zer gertatu den. Ongi hasi dira, lehen zatzuna jokatu dute, baina Abi eta Marra aurretik izan diren arren, ezin izan dute bigarren zatian gehiago egin, jotak ere gastatu egin dira, eta nabarmenera egiten dio horrek. Eta azpitxapeldun aretzeekin formatu behar izan dutela, hortxe irudietan. Einot Lizeaga mutil galantaskoa eta Aingeru Bernaola, pena izango da Aingeru berak ere diario asko finala galdu zituen pasaden astean, orain ere galtzaile izan da, Eta izaztegi bakarratxo baina, zanaldo. eta hortxe, Saragardoa eta Kopa Zalaundik, txapeldunaren irudi. Txapelduna, APZ-etxean eta Irazu Zabalena. Eta txapeldunak txalo artean eta oiu artean, esan dizuegu goizuetatik jende handana etorri dela gaurkoan, eta igertzen da bai, nabari da, Deina eta APZ-etxea eta Aratzera justa horrena irudietan, Odiumera bidean, lehenbizikoz kopa jasoko dute. Araikurra, Alex Sánchez, Ogiberriko ordezkaria eta Andu Martinez de Rituerto Tolosako alkatearen eskutik. Eta txapelak ere bai, Juan Andreo, txapelak ere bai, elite mailan. Txapeldun, APZ-etxea eta Irazu Zabalena, pentsa, ze kurrikuluma, zer nolako historiala dagoen txapelketa honek eta 2024ko txapelketako txapeldunak hauek izango ditugu. Behondeiela hauei, behondeiela txapeldun ordei eta behondeiela babesle eta antolatzailei, eure gabe txapelketa antolatzea ezinezkoa izango litzatekeelako. Gustua ematen du frontoia horrela ikustea, eta honekin amaitutzat eman dugu gaurko ekitaldia. Orain argazki ofiziala aterako dute, eta hemendik aurrera, bakoitza dagokion tokira, afaltzera, barrandara, etxera, bakoitza nahi duen tokira, eskertzen dizuegu izugarri, emisio honetan, ekitaldi honetan, hemen izana, guretzat, plazer bat izan da, Asier Arteaga eta Bion izenean eskerrik asko, eta beste bat arte, aio!